Vale. Beste bat badokat, Aingeru de la Fuente. Hirugarren partidurako. Bai, barkatu. Oso bajo entzuten dizut. Bai, beste pelotari baten datuak nahi bat zuen apuntatu, edo gero... Ba, gero. Vale. Bai, ja, paseilloarekin hasiko gara. Justo paseilloa hasi baino lehen. Minutu. Urte berrion, Zaldibartik, ohiko legez, gaur bertako txapelketako finalak jokatuko diren eguna izango da. Lehendabizi emakumeak lauterdian ikusiko ditugu. Klasiko bilakatu den norgehiagoka izango dute Aldaik eta Agirrezabalak. Eta ondoren lauterdiko txapelketan Aristegi eta Zubizarreta ikusiko ditugu. Hirugarren partida berriz, binakakoa izango da, Ander Murua eta Eskuza. De la Fuente eta Aldaberen aurka. Lehendabiziko partida irudietan dituzuen pilotariek jokatuko dute. Amaia Aldai, azken aldian txapelketa gehienetan nagusitzen ari den pilotaria eta Olatz Arrizabalaga. Makina bat aldiz, beraren kontra jokatzen ikusitakoa. Enrique Agirrebeitia, urte berrion. Urte berrion. Bueno, lehendabiziko aldiz, iaz jokatu zuten neskek eta urtengoa bigarren ekitaldia izango da, iaz Amaia Aldaik irabazi zuen eta aurten lehendabiziko aldiz jokatuko du finala Olatzek, iaz kanpoan gelditu baizen. Bai, ez Olatz semifinala galduan da finala Aldaik irabazi ban, osea txapelduna Aldai da. Da urten bizek heldu die finalea eta bizen artien aber zelako borroki itaten da. Lauterdiko txapelketa ofizialean ere jokatu zutenean Imakoa nagusitu zen elastiko gorriarekin, ibiliko da urte osoan zehar. Eta gaur hemen irabazteko asmoz etorria izango da, baina Olatzek ere arantzatxo bat badu barruan eta saiatuko da gaur bertan ateratzen. Hasi da neurketa Amaiaren sakearekin, botearen zain gelditu da Dimoztarra. Lehendabiziko final hau 18 tantora jokatuko dute. Luze. Lauterdiko arrastoaren bila Amaia, ezkerrez jarri da Olatz. Ies egindako atxaparen gainean, agintea orain Olatzek hartu du. Urrutitik boleaz sartu, gaizki jotakoa izan arren, zabaletik eraman Amaiak, tanto luzea jokatzen ari dira finaleko lehendabiziko hau. Airearen bila Olatz, zen asmoz txarra, baina gehiegi jetxi pilota eta lehendabiziko tantoa Amaia Aldairentzat, gogorra lehendabizikoa. Bai, lehendabiziko tanto bat abestia zezautzen dio honek, bai, bastante gogorren jabe. Da Olatze peukeri euki dau, bai, klaro, amaitze luze ingo jakon tantu iguel da. Amaitzeko aukera hona euki dau, bai, txapapera jozkero, amaitu bai besti nalda. Hogeita bost urte ditu Olatzek. Ba, nik hortik egulekila pentsatu dau partidu, gitxin arrizketan dauenak igule iribazi.
Honepe honino profesionalen moroko segurutasunik ez teka aidea, naiz da aide nahiko ondo ibili. Baina asko arrizketan da galduz, gero bestik apunte du horrek eta tantu gerrera. Zake zaila eraman du Olatz Arrizabalagak, baina jokoan dotore utzi du urrengo pilotaka da Amaiak eta 2 eta huts aurreratu da. Bai, zuluen pelotaz hona hartu dau, da Olatz eskumei ezaintzen junda, da eskerretik eskerra oso da mentu du. Arriskuak hartu goi dituzten pilotariak dira biak, agian Olatzek gehiago, Amaiak baino, Amaiak ere badaki, airez min egiten, baina agian botera gehiago jokatzeko ohitura du, eta ikusiko dugu Enrikek esandakoa betetzen den edo ez. Hirugarren sake aterako du Amaia Aldaik. Olatzek eskubiz indartsu erantzun dio. Gehiegi arrotu du pilota Amaiak, ez zion ahoko zuloan aire sartzeko moduan utzi nahi. Eta gora ies egin dio, lehen da biziko sakea ateratuko du Olatzek. Badirudi beste pelotaren baten bila jo nahi duela epaileak gaur. Aurrekoa Josean Sagasti eta atzekoa Humberto Altzaga. Ez dakit aldatu duen azkenean pilota. Bai, aldatu du. Alde handia aldago, materialean. Bai, batzuk bizitxu di bestan bai, bizi holan bizi larra iripe ez da. Bat eta 2, sakea Olatz Arrizabalagak aterako du. Aberki aurreratu da. Ezkerrez sartzeko aukera kendu dio errestoarekin Amaiak, oso luze Olatz eta segituan jartzen da aireren bila joteko moduan, kanpora. Golea zabalean utzi nahi izan du, eta jo jokaldia ondo atera. Ez, da lehen ezagun, igul gehiago arrizketan da partidu galdu. 3 eta 1, orain arteko tantorik luzeena lehen da bizikoa. Ondorengo 3 nahikoa laburrak izan dira. Eta gehienak Dimako pilotariaren zakuan sartutakoak. Amaia. Erdi-erdiko sakea. Ondo erantzun dio Olatzek. Ezkerrez jarriko da kantxaren erdian Gernikarra, bolea zurrutitik Amaia. Eta erasoan, bestea defentsan, pilotaka da bikaina izan da Olatzek atzera jotakoa, beste aukera bat izango du, ez du aprobetxatu, dena alde zuenean, bolea ona, orain bai, eraman ala ere Amaiak, azpi-azpitik jotakoa, 3. jarraian, txokoan utzitakoak balio izan du, kosta zaio bukatzen, baina Amaiera ona eman dio Olatz Arrizabalagak, atze defentsa erakutsi duen Amaiak. Bai, jatzen ego tantu irristin jau, behalan da usti bizan harrapuko, ez, eskumeru izkunta, da Olatzak zuloti zulura jo dut, baina pausu batzuk inizkero bulta hartzei zaila izaten da. Oso ondo prestatutako pilotariak dira, lehen da biziko finalean protagonista diren hauek. Makina bat aldiz, elkarren kontra jokatutakoak. Lauterdiko txapelketan nagusira berdinduta iritsi ziren, euren arteko leietan, 5 garaipenekin. Oreka orduan hautsi zuen Dimoztarrak, eta gaur ikusiko dugu zein gailentzen den. 3. sakez egin du Olatz Arrizabalagak. Eruteko moroko pelotu izen da, ez dut esku ondo sartu. Azpi-azpitik eman egin dio. Eta ikustekoa da, Enrike, sakearen bila nola abiatzen den, Olatz botea nola eragiten dion, eta ginen dotore joaten den. Asko ikesi da honen asko, espaldizen aide sartzen da, saketan da, ibiltzen da, batez be Leuterdi barruen da. Leuterdi barruen da ganera, bestiei bentajatxu kentzen. Beste maila bat goro bat duzunak. Oso sake luzea, baina beste bat ateratzeko aukera izango du. Marra Lauterdien jarrita dago, Teorako, baina sakea luzixiago atera dezakete. Arrastoa 5. kuadroan jarrita dago, hala ere, gura ere, gainditu egin du. Olatzek eta beste aukera bat izango du jarraian. Aurretik jartzeko aukera izango du, sakatzaileak.
Eskubia sartu errestoan Amaiak, oso urrutitik ezkerra idez, Olatz, Amaia. Aukera orain, Dimoztarrarentzat, ondo eutsi dio Airez, da Zabalean. Olatz, ona. Ederra, oso Oso ona. ederra. Hainbat pelota zoaidea jota geroa barrun harrapu da ze ondo moztu da Zabalera. Eta Amaia Aldaik berak ere, txalo jo dio. Inork ez zuen espero, hankageldian egin duen jokaldi hori. Eta begira, nola joko dion txalo. Aurkariak dira kantxan, baina dizkideak kantxatik kanpo elkarrekin entrenatzen dute. Eta badakite. Baina kantxan lagunik ez dauten, Ez. Kantxan ez dago argatzek. Huts orain errestoan, Amaia Aldaik sake etzen zaila. Lehen erresto bat eskubiarekin dutxe egin du. Ura eman da joan. Honek ordea ez zuen aparteko ezer. Eramateko modukoa. Olatzak emon egin dio, Saki, Saki pelota bigune di eta hoxe, peloti saketan inera motata horrek. Sake atera ditu. Tanto bihurtuta. Hau arriskatuz Zabalera doa. Eraman bertatik. Eta gero, huts. Asko arriskatzen ari da. Bai, asko arriskatzen da. Asko arriskatzen danak generalien honetan partidutan galdu egin dago. Pelota klasea sogatzen dana partidutan, mantenidu bidetan eta gero amaitu larra izartzen dana. Besti tantua apunta duzu harritzen. Sakea bera ere, arrisku handikoa izan da. Zabaleko txapa ez zuen aparte. Ondo bildu du bertatik. Amaiak, eta gero jauzi egin behar izan du ezkerra idez ahalegina egiteko. 4-5, berdintzeko aukera Amaia Aldaik. Oso luze, baina barruan da. Bolea. Olatzen aukera. Amaia. Gehiegi. Injertzut goitik, nagaizel larra izabalduta. Beratxoatik jo balau, irule barrun sartuko zan behan, digoitik jota, holan bezun beti jota, gatxada barrun sartzea. Zaldibarko Olazar pilotalekoan gaude, bertako frontoien izena daraman txapelketako finalak ikusten, lehen da bizikoa, lauterdian, emakumeak lehiatzen ari direna, Amaia Aldai eta Olatz Arrizabalaga. Ondoren lauterdiko mutilena etorriko da, Aristegi eta Zubizarretaren artekoa, eta binakakoan Muru eta Eskuza batetik, De La Fuente eta Aldabe bestetik. Pelota arroa. Amaia Aldai, botearen zain. Olatz, hortxe du Amaiak, ezkerrez jartzeko asmoa zuen, baina pelota eskubira etorri zaio. Kantxaren erdian orain Amaia ezkerrez. Olatz, ipareta ez da eragingarria izan. Boleaz orain. Aukera Amaiarentzat, gehiegi, bai. Justo, txapagan ingo du. Biek izan dituzte, tanto honetan aukerak, bata bestea aspiratzeko. Huts batek erabaki du azkenean. Olatz Arrizabalaga aurretik da tanto batez 6-5. Baina gogor da biz, buruz-buruzeko partidu izeteko tantu gogorra egiten da biz. Olatzen sakea. Amaia. Txokoan utzitakoa, ondo iritsi da Amaia. Atzera egin behar Olatzek. Aztertu egin dio gainera pilota eta aukera orain Dimoztarrak. Txokoan utzitakoa, harrapatu. Beste aukera bat Amaiak ez du barkatu. Oso ondo jokatutakoa. Bigarren partida dute, aurtengo txapelketan bi hauek, final aurrekoetan Arrizabalagak Leire Garai
garaitu zuen, 22-8, eta Larrartek Aldairi 6 tanto baino etzizkion egin. Erraz lortu dute beraz txartela, baina ez dirudi hemen garaipena lortzen duenak erraz lortzeko biderik egingo duenik. Hasiera Beñepeñ orekatua izan da, 3 berdinketa daramatzago. Amaiaren sakea, Olatz. Aire sartuko da Amaia. Amaia adina ez du zabaleratu eta min egin diezaioke Zabaletik. Olatzek, ondo. Eraman Amaiak. Luze orain. Ezkerra airez Amaia. Harrapatuko du Amaiak Olatzen dejada. Gogorra doa tanto bere bipareta urrutitik egindakoa. Bertan da Amaia. Ondo Olatz. Nekatu eta bukatu du Amaiak. Ahalegin handia egin baitu. Defentsan pelota zailak eramateko. Olatzeko ondo jogatu ingo tantu Amaia bai, defensan zelako bierraldezek itxun, zelako lanak itxun defensan zen inezin, oso ondo defendi dute. Hoxe pelotazu ikendu altza goro bat ikatzera, bueno, beste zozer zen altza bai, hori aida harraputzan ino frontoien erdizen, entrega dute gatu. Amairu tanto jokatu dituzte, oso maila honean, eta oraindik ez dute etenik eskatu. Partida gogorra izango dela usteko dute eta behar bada aurrera xago premia handiagoa izango dutela arnasa hartzeko. Sake gaiztoa, eraman Amaiak, oso aurrera joan da Olatz, baina ez du bolearekin asmatu eta gero begira zer gertatu zaien. Eukera hon euki dau, berak ez dago azarta dute, klaro. Gero oparitzein ezkero berendu, beste jan herrien oparitzeitzi ezkero kontra ez du aprobetxo egiten dau. Doingu noizu pasako Olatzi. Errematearen bila, Sakaeren ondoren oso ondo joan da, Gernikarra, baina bere burua saldu, eta Amaiak ez du aukera alferrik galdu. Laugarren berdinketa, zazpina ditugu, Amaia Aldai eta Olatz Arrizabalaga. Iazko txapelduna, Zaldibar txapelketa honetan, sake ateratzera. Olatzek jaso ezkerrez. Aukera gelditu zaio Gernikarrari, boleaz bere burua defendatu. Amaiak. Bote eginarazi Olatzek, tanto. Emunda, Olatzek, tigitu itza Aldairi peloti, ganera sartuako atze uste betoro da, peloti emunda etorro da. Aipatu dugu, ez dutela etenik egin orain arte, baina oraintxe joan da epailea engana Amaia Aldai. Eta lehen da biziko utxartea oraintxe egingo dute pilotariek. Leire Garai irudietan, iaz finala jokatu zuen hemen, Arabarrak. Aurten final erdietan kanpoan gelditu zen, baina hala ere finala ikustera etorri nahi izan du. Eta oso goiz gainera atean zegoen. Hori apizioa daukena. Seinala ona da, hori seinali da peloti ikustetak ona, eta holan peloti ikustetak onak ez egitzen da. Hori txarra izeten da, nobera jokatu eta martxetan da benien. Noberena ikusitxe gero besti zeiten da, bardurez izetia izeten da txarra. Holan beste batzuk lagunek ikusten da datorrenak hierreiteako. Beti egola afezinua. Olazarko pilotalekuko armailak betetzen hasita. Urteroko itzordua izan hori da, Fizionoto mailako. Olazarko hau. Sakea tanto izango da. Oso gora aldegi baitio ezkerkadak. Amaia Aldairi, 9-7. Jotoko sasorako bastartu biako eta prisaka sartutza esku eta gero larra izabalduko izan. Partida 18 denez, erdiak egin ditu Olatz Arrizabalagak, 9-7 aurretik da. Sakez orain arte 3 tanto egin ditu. Airearen bila, azkenean eskubia sartu behar. Ezker airez gantxo egiteko asmoa izango zuen, baina txosta egin dio hor. Frontisak eta ezker hormak bat egiten duten ertzortan.
Nola edo ala sartu du gero eskua. Ez da jun ondo, eta betik sartu dugu esku, betik deja ditxe, egiten da makina batek ondo, ez da inerza. Botaten bultzen txapaganera botaten junda, etxako du. Sakea berreskuratu du Amaia Aldaik. Bete-beteko finala eskaintzen ari dira bi bizkaitar hauek. Amaia. Aztertu, tanto. Lehen da bizikoa du. Olatze baino abiadura gutxiago eragiten dio sakeari. Baina oraingoa gaiztoa zen, oso ondo gurutzatu baitu. Bastartu intxako eta hormatik urten orduko behera izan da. Hiru tanto sakez orain arte Olatzek. Lehen da bizikoa du Amaia Aldaik. 26 urte ditu, Timoztarrak bat gutxiago, 25 Gernikarrak. Aurrelariak dira biak, binaka jokatu hori dutenean, baina buruz buru ere ederto moldatzen dira. Ezkera ire, txokoan utzi, harrapatu egingo du, erraz gainera Olatzek. Amaia, jokaldi egin nahi izan du, txaparen gainean moztuta, baina ez zaio ondo atera, eta markarrena hori hartzen zat. Alde batetik ganera etortzago peloti eta gero prisa zabalera jotako eta larra zabaldu du, bajatu gero. 10 eta 9. Atzera joan behar izan du pelota horren bila Amaiak, tokiz kanpo harrapatu nahi zuen Olatz. Azkarra egin nahi izan du jokaldia, eta jo ondo atera, eta sakea Olatzen esku. Amaia, altura emanda, jarri du pelota frontisean, aukera orain berak izango du, ez baitu ezkerrez pelota Olatzek ondo jo. Aztertutakoa, gora. Lehen Amaiak injobi antzeko sakeen da oin horrek. Bastartzen hasizako nien esku beti gora sartu barik, aldemenetik sartuta gora. Hori esku beti gora sartuta erutia, errezago izaten da, baina, danak ondoiti besta errezata. Une batzutan oso ondo jokatzen ikusi ditugu biak, orain akats batzuk egin dituzte. Ea berriro ere partidari lehentxeagoko martxa hartzen dioten. Boskarren berdinketa, 10 ditugu, sakea Amaia Aldaik. Aurrera abiatu da Olatz, baina botearen zain gelditu gero. Luze azpitik Amaiak, ondo Olatz. Gantxoa erdian gelditu zaio eta erasoan hasi da Olatz. Botera jokatuko du orain. Aurkaria nunden begiratzeko denbora izan du, oso nahi pareta. Gustora jota gatu, Hormabizek lehenako klasiko. Epatu duzu Enrique behar bada gehien arriskatzen duenak galduko zuela eta ikusi egin beharko du Olatzek zer egiten duen hemendik aurrera, baina orain adibidez airearen bila joan beharrean botearen zain gelditu eta agian taktika aldatu egingo ikusiko dugu. Ja jakiteko motibu bat egizun, bata bestien eurka partidu asko jokatu dute. Olatz Arrizabalaga. Ezker horma ikututa aterako zaio erdira Amaiari sakea. Amaia. Olatz, ona bolea, oso ona. Egarra bolea zuen, zulura. Eta aldaikunda eta pasauntzako peloti ezkerretik atzera. Ondo jotako boleia. Azken tantoak zoragarriak izan dira biak. Amaikagarrena biparetaz egin duen ikusgarri hura. Eta azkeneko hau boleaz txokoan aurkariak usaitu ere egin ez duena. Olatzen sakea. Hau ere ezker horma asko ikututa atera da. Amaia. Aze hutsa egin duen orain agintzen hasteko aukera zuenean. Aprobetxo inguru itzen dut, prisaka emotera junda eta gero eskutik eskapa.
Bigarren aldiz, esertzeko asmoa duela dirudi Amaia Aldaik. 3 tanto aurretik da, lehen dabitziko aldiz, aurkaria, Olatz Arrizabalaga eta bolada hori eteteko garaia dela uste izango zuen. Eseri ez dira egin, zuti daude biak, baina hemendik aurrera zer egingo. Ja, pentsakor. Irebasti dane moruen gure, bizek, eta lehenguen Aldaik irebazitxe bat getxa irebaziongo Aldaik, inbestik igultzen botzatzera, batza desempati, beste egun baterako badeke. Baina, euro di gehien, bizkaizen bakotxa bere kategorian nivelik onena di nagonetxe di. Mutile profesionia dutan, honen esketan destaketan da modun, honen destakabilen dien esketan Euskadi mailan. Da ez da mutiliko lan destaketan danik. Sake gaiztoa, oso gaiztoa Olatzena, 4 tanto aurretik da, ondo bideratuta dauka neurketa Gernika Lumokoak. Sakearekin asko ari da asmatzen. Desake emoten, hain alden dize da lautantu da, lau amaitzeko, da lau behorria harrapetako. Ez da, partidu dana apurtut, horren beste galdi egiten di, ja, bastante bideratute bai. Olatzen sakea, bote altuegi egin dio eta horregatik ez du nahi adina atzeratzerik izan, baina huts egin du errestoan Amaiak, 15 eta 10 sakez lortu duen boskarrena. Nipen eta Amaiak esku ezartzeko apurua bilduro dekola espatrapu asko, ero normalak ez dien pelotak alditxuk batzuk dut. Beren maili istabile moten. Haitik genik hemen be, Olatz gehiak uste batan da diario baskun bena, nahin ondo ikusi Aldait jaitik ustete izietak gehiak Olatz. Naiz do niño iribazileiken, Diario Basko txapelketa irabaz egin zuen, bidean Arrilagaren aurka, baina latz sufrituta. Partidu hona joka dutez. 16. tantoare bila Olatz, Arrizabalaga 11. nahi du Amaia Aldaik, beti gora jotakoa. Olatz. Hori bai izen da lautze. Sakea berreskuratuko du Amaiak, agian beste pelotaren bat plazaratuko du. Eta ikusiko dugu, aldea jaten hasteko gaitasunik baute duen. Humberto Altzaga epailearen gana jo eta bai, beste pilota bat ateratzeko asmoa du, eta urteroko hitzorduari ukorik egingo ez diona, irudietan duten gizona Jose Luis Mendilibar. Urtero izan hori da hemen Armailetan, finalak ikusten. Amaika eta 15. 5 eta utzeko partziala jaso eta gero, sakea eskuratu du Amaia Aldaik. Peloteuan bihar dute botera, utza berriro Amaiak, 16. aurkariarentzat. Ez da, hoizen hori golpi bedana normala. Apur bat eskue bilurraz sartute algu askoten da hori gerriten da. Urtea gogorra izan da. Eskuek sufritu egiten dute. Eta behar bada karga dezente hartu du azkeneko asteetan. Eta atxeden premia izango dute. Izonek partidu asko jokatzen dabe. Azti honetan bilu jokatu zen pare bat partidu. Hori igerriteako eta ondo da bilen nien, apur baten nervizu kantzut eta bai, esku emintzen da nien nervizu bino txarra guzeten da. Ez da zanetan ganera. Nervizu egun batzuk deskantzute juten da bai, besti juteko hori minoko denpora gehiago izaten da. Erregaldua. Ez du asmatu, Olatze, bere burua saldu eta gero... Erregaldu inozko betikua. Preso harrapatuta zeukan, eta nahikoa izan du pelota zabalean ipintzea 12. egiteko. Ez du partida galdutzat eman nahi Amaia Aldaik.
Ondo junda olatze, posturia ondo ipinit eta zera, baina, klaro. Junda, sartu, pelotik urten da danak ondo iti, horretak urte asko bida. Amaia Aldai. Ezkerrez jarri da katxaren erdian Olatz, erantzun ona. Arro Amaiak. Atzeratu Olatzek. Elkarri airez sartzeko aukerarik eman gabe. Olatz, ekimena ardezake peloteoan. Txokoan pelota aiztotu nahian. Gernikarra, aukera Amaiak. Gainetik pasa du, 13 eta 16. Orain atxeena Olatzek behar du. Berak eskatu deskantzu eganera. Ez dago nino partidu erabakite, irutentu naldi bakarridek, Ez dago Olatz alegriza larre egiteko, ez dago. Zer izo jokatu bide, bera partidu bat zego du da, zetanto bat ero biharre galdetan betu, besti gani indego. Amaia Aldai kantxara azkar itzuli da. Jarraipen eman nahi dio partidari. Oraintxe harrapatu baitu. Bolada hobea aurkariak baino. 3-1 partziala sartu dio. Baina oraindik 3 tantora du. Olatz Arrizabalaga. Ikusmina Armailetan gaurko 3 final hauek ikusteko. Lehen da bizikoari so gaude. Ondoren lauterdiko gizonezkoena eta binakakoa etorriko dira. Amaia Aldai, 14. tantoaren bila. Olatz, txoste egin dio baina moldatu da, eramateko. Amaia, atzera. Eskubiz berriz ere. Ezkerrez ondo Olatz, bizkarra erakusten ari zaio orain aurkariari. Estea zuen asmoa, baina ez du asmatu, erdi huts egindakoa Amaiak. 14 eta 16, baina eskubi hori, zatuzte beran nahi zain ondo duenik. Oin bezkapa die, bai, klaro, oin gun ondo urtotzat atanto. Bai, hori eskumi hori ez da ikusten gogotzu. Ez, arrotzen ari da pilota, kolokatzen. Behar bada bizi jotzeak eskuan mine eragiten diolako. Azken 3 tantoak Amaiak egin ditu eta estutu du markagailua. Ba, hemen sufridin bidon nino, ez dago, erregalu egiten damenak partidu galdu dezku ezkero. Arregolo bat ero bin ezkero, pata zein besti partidu galdu dezke. Olatzek eraman Amaiaren sakea. Txokoan. Sufritzen da biz, Naiz diskuti gustora ebiliz, bai sufritzen. Alegin edanak egiten. Amaia. Altura eman eta pelota atzean jarri. Azken aldi honetan hori egiten ari da eskubiz jotzen duen bakoitzean. Olatz. Amaia. Olatz ez du gurutzatu ezkerrairea. Botera jarriko da orain. Gernikarra. Amaia. Olatzek huts. Zabalean iruditu zait zerbait egin nahi zuela, baina erori egin zait. Zabalea deja ditu dugu, betxo ba. Dama os dama zein. 16 eta 11 aurreratu da. Olatz Arrizabalaga. 2 tantora du garaipena. Hobeto jogatzen ikuste ezin da, bastante hobeto jogatzen, baina betxo. Oina erregalo bat ero biditu eta oina bestia garrapak. Doin buruko minek. Berdintzeko aukera Amaia Aldaik. 10. azkeroztik. Ez ditugu bategin da ikusi markagailuan. Ondo jetxitako sakea. Ezkerrez. Olatz. Luze Amaiak.
Atzera. Zabaletik Amaia bera. Gainean. Dejadarekin erantzun dio Olatzek. Ezkerra irez orain. Erdian gelditu zaio. Golea sartuko du. Amaia. Bipareta. Harrapatuko du Olatzek. Baina Zabaleko txapa jo. Eta bategin da daude orain markagailuan. Olatzak harrapa egin peloti jo dau Zabaleruz enbegire daula. Eta, klaro, Zabaleruz begire apur bat golputzei buelta, monbizera peloti, barrero jotoko ostantzien kanporuz begire junda, aurreruz jo pelotia, aurre dut ez du jo, bai ez du batu. Harrapa egin jau, bai, atza barruruz hartu bidamenik, aurre apura barru txoa jo balau, tanto zan igual, Zabalera urten gutzen da. 6. berdinketa finala jokatzen hasi direnetik. Garaipenetik oso gertu plantatu da Olatz Arrizabalaga, baina bukatzen kostatzen ari zaio. Eta ikusiko dugu, lortzen duen edo ez. Orain Amaiak sakea bere esku izango du. Eta pronostikoa ere alaxe egongo da orain pelotazaleen artean. Partidaren bilakaera ikuskita, beti gora datorrena beti, abantaila izan ohi duelako. Amaiaren sakea. Emon da. Aukerako pilota bigarren kuadroan, azpitik ederki igotakoa. Olatz. Zabaleti Zabalera Amaiak, eraman Olatzek, tanto ona jokatzen ari dira. Olatz. Hartu munda, eskaraz, dezu betin. Eraman Olatzek, Amaia. Ekimena iaia tanto hasi denetik. Dimoztarrak dauka. Baina aukera garbirik, oraindik ez du sortu, ze dejada atera duen, inork espero etzenean. Da ondo egin gainete, eta atzer uskuteko modun poizu indegu aldaik eta zulun itxi efektuaz dejadi, oso ondo amaikite. Amaiak zailen egin du, 16 eta 11 atzetik zikoala aurkaria harrapatu, baina ikusiko dugu, zer gertatzen den. Oso dejada ona, Olatz Arrizabalagak ezkerrez txokoan egindakoa. Bai, elegante, efektua zulua eta ondo inde dejadia. Txaloak Olatzentzat. Bizentzat, partidu hona da bizitzen da. Eraman ezkerrez Amaiak, Olatzen azken sakea. Amaia. Olatz. Txokoan behartu nahi izan du Amaia, baina ez du lortu. Ondo atera du. Pilota ezkerrez Zabalera. Bildu. Amaiak. Frontisetik urrutira darabilte pilota. Baztertu egin zaio Amaiari. Olatz. Amaia. Oin ez dugu, dejadi itxeko balorek itxuria, oina tantu estimudur, oingo tantu ez galtzera. Olatz, pelota txokoan, Amaia. Eskubiz Olatz, dejada ona, oso ona, bukatu da. Olatz Arrizabalagak irabazi du 2022ko Zaldibarko txapelketako lauterdikoa. Orekatua izan da partida, gora bera dezentekoa, eta azkenean irabazita zuen partidak ia ies egin dio, eta gero galduta zegoenean irabazi, Enrique. Bai, alegin jondizekin jepizepe, Amaia besta hain ondo ikuste zen, baina partidu itxizek momentu baten bestotza itxi. Ni pentsau, bat horre Olatz. Ni pentsau partidu gogorra izango dela, bai izen behar. Bueno, Olatz, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, irabazi eta zegoen partida ia galdu duzu eta galduta zirudiena irabazi gero.
Bai, ez, tentsio handi zegoen da nik uste dut, oirak. Azken hasieran ondo hasi naz, erdialdien bizo bil gara, ez da, apurtxo flojo, baina gero aldi hartu dutenin berak ez dugu etxi, horre hurbildu da, oso ondo jolastu, azkenen nik aurrera gurenean erun jokoa, harriz geu, eta bera azkenen defentsan asko da, eta horrela etxik, eta azkenengo bizo kale dobal izen diz, urten diz, eta posik. Bazen nuen gogoa amaia irabazteko. Bai, azkenien arantzatzu hori dekot, ez, finalekoa urte oso bat indot, pena izen zen, final horretan ez emotean nire maia. Geur, bueno, ez da, kriston partidu izen nire partetik, baina guretzaten irazi da purtsuete gauzak bardin du. Ondo bidean, 2023an ere askotan ikusiko zaituztegu finaletan. Ba, ez, azkenien, egiten gun lanan ondorio bada, ez, urtean zehar amaieketanik, pasan urtetik ona kriston lanengu, ordu asko sartu duguz, oso kompetitiboa gara bai, eta orden nik uste elkarreri begondo itetzagula, batek gauza bat hobetzen badu besti gure deu. Orden haingoa bardintzen bagu, nik uste egin gun lana, atorren urti oso politxo izango da. Zer eskatzen diozu urte berriari? Bueno, gero eta hobeto jolasti, ez? Azkenen urtien hori ez, gorakada bat emongu, baina nik uste dut honino gehiago emon ginkezela. Ia txapel hori gelditzea tena lauterdikoa gogoa dekotez, pena handizea esamaitzunean, baina bestela urtie berdintzi edo apuratu beto itiaz, nila posik. Zorionak eta ospatu. Eskerrik asko, bai. Zaila izaten da, porque pelotariak ekartzea bai, gero batek suspendidu itzen da bela, bila bizu zera, da gero beti, guraso batzuk eta beti keja bitzen dira. Bere zemi laguna txarreu epeni otzazula, eta bestia, eta beti urtian txapelketa dakotxean, batekin Enrique azarretuko, berakin azarretuko dira, hori normala da. Gure materialarekin ere asmatu egin behar da. Pilotaria oso exigentea dator espaldi honetan. Bai, eta, nik uste dut, Zaldibarko torreuan buruz, materialetan ere ustez bentzat, niko salidako egoten dira, baina materiala ona egoten da. Eta pelotaleko oso ona dago, eta txapelketa nik uste dut ondo antolatuta dagoela, eta aficionatu mailan parejetan, nik esan nuke punta-puntako txapelketa dela. Bi hiru honetan dauna, seguru. Gertatzen dena da, beste gauza guztietan bezala, hemen ere diru kontuak ez direla errazak, ezta. Badakigu, hemengo txapelketa erdia behintzat bertan bera geldituko dago, beste txapelketa batzuetan ere arazoak dituzte, normala dan bezala. Eusteko garaia da, baina ez da erraza. Ez da erraza, eske dia txapelketa antolatzea dakaz, bi hiru bada antolatzea, eta gero beste diru laguntzak enpresetetan da eskatzen fan biozu, eta normalmente hori beti izaten da batero bi itzen da benak. Da gainera diru eskatzea fatia, nik uste dut inoiz bitxakula gustatzen, eta azkenean arduradun nagusia fan bihar izaten da, diru bila izaten dana. Eta horrek beti ikartzen du enredoa eta esker txarrekoa da. Bai, hori da. Azkenean da esker txarrekoa eta batzu borondate honakin emoten dabe, nahiz da gutxi emon, beste batzu, gero, atzetik igual ez dakit zenpentzeko dabe, enpresa izugape, eta hor duda asko da. Euskada bada dirua bilatzea, beste bat antolatzea, gero frontoia txukunu ikutzea eta partidutako estein ino faltau eta pelotari xakan egotia puntual, eta hiru lau zerein izaten dira txapelketa ondoru bateko. Eta azkenean mutilak eta espaldutan neska batzuk ere bai, baina bat mutilak hor zai daude. Eta orain 12 urte dituzten horiek txapelketa behar dituzten. Eta antolatzen ez badira horrelako txapelketak zaila izango da haiek gora egitea. Nik usten dut, federazioak antolatzen da benetik, provinzialako esaten danatik kanpora txapelketak
pribauak interior bia diela. Pelotian mejoratzen jateko, pelotian nivela o maila, porque herrialde batzutan maila baju egiten da, eta orduan ona izaten da, beste herrialdekuekin da jolastu kontraein, eta nivela ikusteko eta nivela hartzeko bai. Eta hortarako nik uste Zaldibarko txapelketa oso ona gara. Antsotegiren sakea, azkena izango zela esatera ni joan, baina ez, azken aurrekoa. Luze sakatu baitu. Haze gidoa daukagun Zaldibarko pelotalekuan. Hartuko lukete profesional Antesek. Aztero horrelako sarrera bat. Sarrera merkatzu ipini dut da. Pentsatu beharko dute. Ezkurdia. Zabaletik txokora. Erdira orain, Boleaz. Eraman Antsotegik, berriro Boleaz. Oraingoan luze txokora. Gantxoz. Olako erregale bizirik zein Antzotegi. Ez du aprobetxatu Jonek, ez da Josebak ere urrengoa. Txokora Antsotegik. Hortxe bukatuko da partidua, 22. Pelotakada horrekin amaitu baitu Jon Antsotegik. Ez zaio berehala ahaztuko Josebari 6 egunen buruan. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Lehen da biziko finala ikusi eta gero bigarrenaren txanda izango da Lauterdiko gizonezkoena. Elastiko gorriz, nafar bat, Oier Aristegi, Lekaroztarra, eta Herriko Urdinarekin berriz, Gipuzkoar bat, Beñat Zubizarreta, Ataundarra. Bere anaia Iraitz, Baikoko pilotari profesionala. Anaia gazteagoa, haren urratsak ari da egiten, eta oso itxura ona, eta joko ona erakusten ari da azken bolada honetan. Ikusiko dugu, gaur hemengo txapelketa irabazteko lain balio duen, edo Nafarroara eramaten duen Oier Aristegik Olazar txapelketa. 22 izango da partida hau. Zozketak Oierri eman dio ateratzeko aukera. Enrique, zer gertaliteke final honetan? Nik partidu politu ikusteko esperantzi dikat. Bata da, injerka jokatzen da. Da dana bestia, Zubizarreta dana habilidadi, da emoten dau Aristegi gehiago da, ero veloziade gehiago eta injer gehiago ikusteko, bestik jugadi iten dugu hobeto, eta ni pentset dut igule Zubizarretak nalde kasi gehiago ikustot, bestien alde bino. Jugada asko itotzata, jugadiak ine enrede oingo da, da osaka ondo, da haber ikusiko, baina partidu gogorra esango dela uste dut, gogorra, bai entretenidu. Hasi da Lauterdiko txapelketako finala. Aristegiren sakeari ondo erantzun dio Zubizarretak. Luze orain txokotik. Moztu Nafarrak. Azkarreire bizia oso, jokaldia egiten ahalegindu da Zubizarreta, baina arrisko handia hartu, eta tantoa utzoan bat eta huts gorri. Pelotazo gogorra jodago Ezkerreide Aristegik, Oin, besti jugadi ondo urte malotza efektu bat txokola, enredukoan apur bat, baina nik apur bat ikusi da lapen, ze tonute jungo da partidua. Aristegiren bigarren sakea, eskubiz erantzun dio Zubizarretak. Atzera egin behar izan du Lekarozkoak, aukera orain agintzen hasteko Zubizarretak, txokoan egindako dejada horri biparetarekin erantzun dio aurkariak eta tantoa Oierrek berak egin, 2 eta huts, oso hasiera bizia eman diote. Bai, labankarin jau Aristegi berape eta besti kustuen ibida, baina lurrea jauzit gero jode pelotia. Zubizarretak erakutsi du, bai lehen da biziko tantoan zein bigarrenean, jokaldia azkar egiteko prest dagoela, orain arteko biak antzekoak izan dira, txokoan egindako dejadak. Ez diote emaitza honik eman, baina partida hasi baino ez da egin. Hirugarren sakea atera du Aristegik. Aire sartu da Zubizarreta, ona gantxoa asko behartu du, eraman ala ere Nafarrak. Kantxa itzuli eta pilota jotzeko hastia izan du. Ezkerraide ez orain, baita Zubizarreta ere. Ondo moztutakoa Airez, bila doa, boleaz eman behar azkenean, az efektu hartu duen pilota horrek, bat eta bi, elektrikoa orain arte partida hasiera. Bai, oso tanto eleganti Zubizarretak, baina hor, claro, Aristegi imunun gehiago itotza, baina jugadan azte madrien nik pento joku Zubizarreten alde jungo dela. Oin, ondo joa azartetan bada, Aristegi behilik izostajak, Saki eta zediena. Baina Zubizarreta arresta ondo iten dut, ez da partidu erreza bat epe. Beste pilota bat atera du Saskitik Ataundarrak. Ze pilota dauzkate gaur, aukeran? Dekez Zerminonak bite zuleikena beste bi. Estreñako sakea izango da, Beñat Zubizarretarentzat adinean aldea badago, 21 urte ditu Nafarrak, 17 Gipuzkoarrak. Zubizarretaren sakea, ondo erantzun dio, baina aukerarik ez dio kantu errematerako, Goitiberako kantxoa ona, efektuarekin erantzun dio, baina oso ona hurrengo piloteka da Zubizarretak. Ezin harrapatu, bina,
Ez holan jogatuzko beste erreza, sake ondo lehenengo eta edo eskerrei zabalera ondo markeute, da harrapoite geratzera etorri bier lan zailek. Hala ere, erakutsi du defentsan erraztasuna baduela pilota zailetara iristeko. Nahiko egin du Zabaletik biltzearekin. Berandu zen, gero oso ondo jarri baitu txokoan luze, Beñatek. Sakea dau ere, oso ondo errestoan. Aristegi, aukera orain berak. Zabaletik Zabalera, hortxe zen Zubizarreta, ezkerra idea. Beste bat, txokoan utzitakoa Beñatek. Frontisetik oso gertu dabiltza biak. Aristegi, eskubiz jarriko da. Zabalean orain, Lekarozkoa. Ezker horma ikutu baino lehen sartu nahi izan du eskua Zubizarreta, baina ez da iritsi. 3 eta 2. Apur bat hori nekin izan da, oingune hartu nekatut ondi bizek, tanto ona joka dute, baina ondo nekatuta. Holako tanto asko iten partidu luzi ingo izake. Oier Aristegi, 4 urte zaharragoa da, zailduagoa, eta fisikoki oso ondo prestatuta dagoen mutila. Jorge asko zango du dago, 4 urte gehiago ekitia horretan, horrek asko zango du. Hasiera ona eman diote lauterdiko finalari, Aristegik eta Zubizarretak. Oierren sakea. Erdikoa, Zubizarretak ondo sartu du eskua. Zabalean Ataundarra. Aristegi, ezkerrez nahi zuen, baina eskubidea erabili du azkenean pilota baztertzeko. Beste aukera bat, aurrekoa baino hobea. Defentsan erabat Zubizarreta. Erasoan Aristegi. Hortxe du beste pelota bat. Aukera orain jokaldia egiteko izan du Zubizarreta, baina erori gintzaio eskutik. Eukera hona euki dut, ondo inbalau tanto zan, besti Zabale ez etorro da, eta claro, holan arriesgat tanto iti ebe, ez da erreza. Bere anaia Iraitz oso ausarta da jokaldia egiteko trebezia berezia daukana. Hau, honek bizo di horretako albida ditzela dekenak. Hori esatera ninduan. Ezaugarri horiek badituela honek ere, besteak beste. 4 eta 2, Aristegi aurretik. Baleko izan da sakea. Zubizarreta. Aristegi. Nafarrak, txokoera nahi zuen, baina ezker horma ikutu dio, pelota erdi aldera etorri zaio, deja da Zabalean, harrapatu Beñatek, gainean da bolea, Zubizarreta erasoan, eraman hori ere botela ester, txokoan utzitakoa oso ondo, efektu eta guzti. Hori, ia, harrapatu zuen. Ia, ibili da, oso ondo jokatuko tantu, holan tanto asko zile segi zenin, hor jokatu holan da, atza arnazi hartut urrungo tanto geldituari segitzea, hori palo ondizia da. Ia, zainen ondo utzi duen, horma aldera hartutako efektuarekin ezinezko bihurtu zaio, baina hor txezegoen, harrapatzeko zorien izan da, Oier Aristegi. Orain arteko joko mailari eta horrekari eusten baldin diote, azze finala ikusi behar dugun. Holan partidu oso eusti gogorra da. Partidu erdi ingurun bat agero besti jausti bezortelek. Zango dute jauzi kantzau. Bai. Zubizarreta. Bolea zeman. Aristegi ondo. Aukera berak izango du orain. Iristen baldin bada ez da iritsi.
5-3. Emototzan ape beren bentaja badegoz, beti eki dute. Peloti imunezkero eta luze ibili, jugadi jena bena ez da ondo ibiltzen. Da hemen hori pazten da. Kontra jobi oso desberdinak. Uste baino barrurago joan zaio pilota hori Zubizarreta eta horregatik erasoan hasi beharrean defentsako lan egin behar izan du. 5-3. Oier Aristegi aurretik. Zaldibarren Olazar txapelketako bigarren finala ikusten ari gara. Ondoren binakakoa jokatuko dute. Ez dio ezer egin txakeari Aristegik, Zubizarreta. Ederki. Harto, eta pasaute harrapute peloti, ez da ditzen da. Ondo harrapu da bena, pasau iako berpari inatzeruz da landa guztiak, harrapute ez dago tanto inaben. Holako tanto batzuk inezki irabazirik. Da, jenti guztua da. Erraz egiten du errematea mutile honek. 4-5. Zubizarreta. Erdintzeko aukeraren bila. Luze. Osean Sagastak besoa jaso du. Saki izen da, luzetxo izen dala bai, ondo sakauta. Baina errostoan oso seguro ikusten dut Aristegi. Ez gaune pelotok gehien bepintetu horrezetik. Ja, binakaka jokatu eta apurua bajatzen dienien, ostantzin pumpan peloti eta pelota barrezan barra pinezkero, sortzi hamartzake partidu guztietan. Daik ez da ikusten partiduik eta hori ez da izaten da. Ez da guztietan. Sake ona bigarrena, ezin. Zai gelditu da eta ia lurrean zegoenean sartu du ezkerra, Alferrik ordea. Bigarren berdinketa, sakez orain arte egindako lehen da biziko tantoa. Honekin be, sake baneka bazartzen du eta nahiko izaten da. Gentiei guztetako, hemen Olazarren, gentiek gehiago ikusi gure ditu leuterdeko partiduek, binakako bine. Partidu hobiek gehiago urtetan da. Zubizarreta lehen lortu du aurkaria harrapatzea, baina aurretik jartzerik ez, orentxe izango du beste aukera bat. Gurutatutako sakea, airearen bila azkar joan da, azken une arte itxaron, aurkariak jakinetzezan zer egiteko asmoa zuen. Behetik jo behar izan du Zubizarretak. Bolea orain. Aristegi. Bera hasi da agintzen. Bolearekin edo zer egingo du, zeharka jodu bina pilota eta tanto. Albotik hormara bideratu. 6-5. Bai, hor eskumia daen bolea bat Zubizarretak ez dut emon, ez du ondoa zartau da apur bat entrega egin jaute, beste geukerako harrapu da nien, aprobetxo. Pelota hau egokia zen boleaz jotzeko ez da sartu behar bada ez duelako postura hori menperatzen. Ez. Argi ikusi da jokaldi horretan, Albotik sartu du eskua. 6. tantoa, oso hasiera parekatua ikusten ari gara, lauterdiko final honetan. Oier Aristegi, 21 urteko lekaroztarra. Zubizarretak jaso eta azkar abiatu da aurrek aldera. Emon da Aristegi, Oso ondo. Emototzan pelotiei. Ondo harrapetan da benien. Txapatik zentimetro gutxira jotako pilotaka da, baina begia nola atera duen atzera. Oinetan bota egin da. Atropella egin jau Zubizarretan. 7-5. Aristegik Egigurenen kontra jokatu zuen, eta 2-16 irabazi zion final aurrekoetan, eta Zubizarretak berriz Amiano kanporatu zuen lehen da bizi, eta Irribarria ondoren sakez egindakoa Aristegiren lehen da bizikoa, 8-5 orain arteko alderik handiena.
Sakea zen. Aristegi. Berriz ere, lehen da biziko pilotakadarekin, min egiteko asmoz. Botea ez da santua izan. Airearen bila doa. Gantxoa. Harrapatu bainatek beste aukera bat izango du. Bolea ona. Lehen bolea posturarik ez daukara esan du, baina bai. Bai, gerta sartu du, txapagan justu da txokola. Oso bolea ona izan da, gertu zuen, ahoko zuloan, baina bukatu duen konfiantza horrekin bukatzea, seinale ona da. Begira. Emonda. Bederatzi eta bost. Da nahi mototza horrek. Zubizarretak denbora eskatu du. Baita du ondoan. Afekzionatu mailako pilotari izandakoa bera ere. Ondo ezagutzen du semea eta baita balizko aurkari guztiak ere urtea baitara matza. Semeekin batetik bestera frontoiz-frontoi. Giro ederra dugu gaur ere Zaldibarko Olazar pilotalekuan bertako txapelketako finalak ikusteko lehendabizikoa Olatz Arrizabalagak irabazi du 18 eta 16 Amaia Aldairen aurka. Orekatua izan da hasieratik amaitu arte eta espero dezagun gauza bera gertatzea, bai orain ikusten ari garen partida honekin eta baita hurrengoarekin ere. Aristegi. Eutsi sakeari Zubizarretak. Ipareta azkarra, efektuarekin, tanto. Erto, horma bizok eukeri harrapetzanin ondo jota da besti harrapa bineu, ez da altzetek lortu, harrapa bineu lehenengo gotin. Erasoko lehendabiziko aukera noiz etorriko zain egoten da, bete-betean, tantoaren bila joateko. Sei eta bederatzi. Lau eta utzeko partziala sartu dio Nafarrak Gipuzkoarrari Arestian. Ea sakea bere baitan duela zer egiteko gaiden. Ataungo gaztea. Atera du Zubizarretak. Ezin ezkerrez erantzun. Eruteko moroko sak izan da, sak ona izan da, urten ondo izan. Neri iruditzen zait badakiela. Zai izango duela aurrek aldean eta ez duela entregatu nahi eta golpe azkarregi. Bai, kendu ingurea. Ez da erunde bakarrik Zubizarreta gero lantxarrak urrungo pelotazo. Sakez egindako bigarrena. Ez du asmatu gantxoarekin, Zubizarretak, kontrarasoan orain, Aristegi. Ipareta, efektu eta guzti, oso ondo altura eman da denbora izan dezan gero, kantxara itzultzeko eta begira, alde egin dio pilotak. Da tantoin, zako pelota txarra eruen, goiti bueltan epinin leku txarrein da tantoin. Sortzitxe bedatzi, atzera ganin. Ikusteko partidu entretenidu du, ja. Altunak eta Ezkurdia jokatu zuten partida hartako finalean ere, antzeko jokaldia gertatu zen, Altunak Ipareta bota zuen eta Zabaletik Ezkurdiak altura eman da, pelota ezker hormarekin nahastu eta hortxe irabazi zuen ondoren tantua. Eta honek ere, ederki ikusi du, horixe zela jokaldia. Oraingoan huts egin du Zubizarretak, Junen ja, bera pentsa da, minio bizitze urten daude frontizien pelotiek. Etorri nintzako ganera, pentsa du normala da morun bat peloti, pelozea egitxeu hasta horka kola, Aristeak emon itxotzat eta frontizek bitxi urten daute, gero atropello bineo. Pasau bizia. Frontizetik hain gertu izan ezkero pelota azkar etortzen denean edo zain okerre egiten duela, ia denborarik ez du ematen zuzentzeko, eta hori gertatu zaio Zubizarretari. Hiru tanto bata bestearen atzetik egin ditu Zubizarretak, baina berriro sakea Aristegik.
luze. Boskarren kuadro atzean egin duela. Adierazi du atzeko epaileak. Protestaren bat edo beste entzun dugu. Bai, bat batzuk ez da zagoz, bai, bueno, hori be. Handik, gero zeun zelekuten zeuzen besta, beti ondo ikusten da, hori juezei diskutitzi be apur bat problematiku da. Errepikapena ikusita argi iruditu zaigu. Pasa izan dela, bigarren aukera Aristegirentzat. Aztertutako aurrengoa ere, tanto. Honi ere nik uste gauza, bera, gertatu zaiola. Azkarregi hasi dela erantzuten eta pelota bidean gelditu dela gero. Bai. Aristegi ez da, behar bada airez bera bezain beste sartzen dena, baina erakutsi du. Gantxoaren bila ere joaten badakiela eta kezka hori ere izango du. Jemon, ez da, kruzeuko zabalera asko ez da zabaltzen, bai aurra, irterdi leure injertzu emon. Aristegiren sakea. Beti gora atera du Zubizarreta Gormatik. Oier. Airez, bertan utzi nahi zuen, ez du asmatu, baina beste aukera bat, eskubiz orain. Txokotik txokora. Aristegi. Zabaletik altura gutxiago eman da, berari da goiti bera tantoan nagusitzen, ea bukatzen ere asmatzen duen. Orain parekatzen hasi da pelotea, baina azkarregi egiten hasi da jokaldia. Erori egin zaio pilota eskutik, 12 eta 8, tanto gogorra izan da hau. Ba, ondo, aurreako pelotasun goiti jota libre du peloti, bai gero Sotaman normabizo jota jundanien hor galdu dute, gero kantzatu bai, neki bai, zer parte tantu gogorra jokatzen da biz, deskantzuik ez da bizo deke nekia. Ikusteko partidu entretenidu. Bai. 12 eta 8. Bolaraka egiten ari dira azkenaldian tantoak. 4 batek, 3 besteak, beste 3 oraingoz Aristegik. Luze indartsu. Eraman Zubizarretak. Aristegi, Zabalera, hau ere mandadoa. Ezkerrez. Ondo Zubizarreta engainatu egin du posturarekin eta aukera orain berak izango du Ezkerraidez bukatzeko, bai bukatu ere. Amaitu dauen, eukeri harpu dauen nien, eta amaitu behi oso ondo, binaka betantu izeteko mogo Ezker gantxu. Defentsan ondo aritu da Beñat, eta aukera batez, aukera erdia behar du honek errematean hasteko. Bai, aukera erdia zahor doia. Haiti egiten da, gero partidu biztozua, batak injerraren puruen da bestiek jugadi egiten deu segiduen da ikusteko politia. Atxedena orain, Oier Aristegik eskatu du. Erditik aurrera doa, bera, erdira iristear aurkaria. Partida bizia eta ona ikusten ari gara. Zaldibarko Olazar txapelketako lauterdiko finalekoa. Pelota zale asko. 4 kilometron barruen Zabaleta eta Elordi jokatzen onarren etxako asko dirten. Ez. Aurtengo txapelketa irailaren 22an hasi zen, ostegunero bi partida antolatu dituzte eta final egunean 3 neskena lehendabizikoa, lauterdeko mutilena bigarrena eta binakakoa ondoren ikusiko duguna. Atxedena hartu ondoren, kantxan dira pilotariak, sakea ateratzea Beñat Zubizarretari dagokio. Luzegia. Ondo eramandakoa izan da. Baina ez zuen balio. Bigarren aukera oraintxe. Izango du
Zubizarretak. Hau ere, okerrezpanago, aspaldi baikorekin entrenatzen hasita da, ez? Bintzet entrenatzen hasitxe, harrek begitxe joteko, bai, bintzet. Zubizarretaren bigarrena. Sake ona da. Ezin. Ondo, gorman bebera injekta eruti zaila. Hori behorren fallu bino, beste intantu inzena. Amar da, Mabi, onio partidu natza bertan. Hiru tanto lortu ditu Sakez orain arte Zubizarretak, bakarra Aristegik, baina Nafarra da aurretik markagailuan. Zubizarreta. Ezkerrez Aristegi, Zubizarretaren gantxoa erdian gelditu zaio. Aristegi, Zubizarretak txokoan. Botila azkarra da, baina ezin errapatu eta... Zer politxo botata zulora, azkarra, zer politxo botata zulora. Aurreko batean ere, antzeko jokaldia egin du, efektua zeinen ondo ematen dion, pelotak barrura egin dezan. Amaika eta amabi, bakoitza bere estiloa. Estilo desberdinek. Oso partidu ikusgarritxe. Bai horixe. Aspaldiko partez, berdintzeko aukera izango du Beñat Zubizarretak. Ezkerrez jaso Aristegik eta zeutx egin duen gero gehiegi jetxi du gantxoa. Eta ezin izan du 12garrenean harrapatu. Aristegi da aurretik 13 eta 11. Inguriaz larra jarrizgau. Larra jarrizgau euskero hori pazten da. Lantzin behina txapia ero, txapapera ero. Tantu gona pehitute bate hori parkatu lekizuz. Badaki hankapizkorra dituela aurkariak eta askotan zehaztu beharra izango duela erremateetan. Horregatik hartu izango zuen arrisku hori. Ez zaio ondo atera eta sakea orain Aristegik. Botera geldituko da, sake restoan, ondo, luze. Berriz ere eskubiz. Lekaroztarra. Defentsan lan ona orain arte Zubizarretak tanto honetan. Berriz ere txokoan erasoa. Hau ere bai, azkenean lortu duen arte. Bat eta bestea denei erantzuten aritu da Zubizarreta, baina azkeneko honek ez du. Pelota zaila asko erundago, azkenen duen apur bat aurrera indepuzu atzara barik eta saso txarri norma zartitzako tezin erun. Segiroa dugun Zaldibarko Lazar pilotolekuan bertako txapelketako 35. edizioko finalak ikusteko. Neskena bigarrena da. Lauterdikoak ere urteren bat gutxiago izango duela, ez, batera antolatu zenituzten. 1988 urtean lehendabiziko edizioak, bai Lauterdikoak eta baita Binakakoak ere. Aristegi airez. Zubizarretak, ederki bihurritu du zabalean gantxoa. Oso ondo txokora, ezker hormaren laguntza ia eraman zuen. Oier Aristegik ezinezko zirudien pilota hori. Txaloak bi pilotarientzat. Geuze gatxak ingo botantu den da, bizek. Zubizarretapan zabalin harrapo da peloti, eta gero Aristegi behiz horre bostetik, ize erutia lortu da. Ondo jarritakoa zen, Zubizarretarena, begira. Boskadrotik ize erutia. 12 eta 14. Aristegi beti aurretik. Birritan harrapatu du Zubizarretak, baina gainditu ez. Gerturatu nahi handabil Lataundarra. Eskuiz eraman beharreko sakea. Bolea Zubizarretak, Aristegi. Erdian gelditu zaio Nafarrari. Bolea. Txokoan utzi. Zubizarretak hanketara jokatu. Eta nahi duen egiteko aukera zuela usteko zuen, baina azkenean bolea sartu behar izan du. Ezkerra irez ezin izan duelako 13 eta 14 txaloak berriz ere bi pilotariei.
Jondo kostata tantu egin bez. Zubizarretak eukitzu eukera, baina etxako tantu egin errezetzen Aristegi. Aristegi defensa oso ondo. Bai. Bota zaila asko ematen ari da. Bizek da biz. Erazu mondo eta defensango. Eta bigarren aldiz, denbora Oier Aristegik eskatu du, markagailuan aurretik dijoala. Fisikoki oso ondo prestatutako mutila da, baina hala ere esertzea erabaki du. Partida arriskoan ikusiko duelako. Eguberri giroan ospatu ohi dira finalak hemen Zaldibarren. Bai, jentia humor honi indo. Bai. Humor honi indo guztu. Lauterdiko lehendabiziko edizioa hemen Bazetak irabazi zuen Mujikari finala irabazita. Urte asko pasa dira arrezkeroz eta geroztik bai Lauterdian zein Binaka gero profesionaletan ibili izan diren pilotari onenak pasa dira hemendik. Kantxan dira Lauterdiko finaleko bi protagonistak, Zubizarretak aurkariaren pare jartzeko beste aukera bat izango du. Sake ona, erresto ere bai, oso ona gantxoa. Oin, txapiek sentimetro asko ez da dukia, milimetro egitzi. Hirugarren berdinketa, bigarren zenbakian egin dute lehendabiziko aldiz topo. Bosna izan ditugu gero eta orain 14garrenean berriro ere bat eginda. Horrek eskerrantxuak, Binaka tanto ditugu eskerrantxu dira. Oso ondoktu zuten. Zaki resta dut holan mostotzu peloti eta atzara harrapetia ez da erraza. Eskubiz jarri da Aristegi eramateko. Bila joan da Zubizarreta, baina gero botearen zen gelditu da bigarrenean. Humberto Altzaga epaileak osoa jaso du eta lehendabiziko aldiz Zubizarreta aurretik da markagailuan. Eta orain egin duena ere, haze detailea, airearen bila joan, pauso bat atzera ez dela txiko eta gero nolako dejada ez ustean harrapatu du aurkaria. Klase handiadako mutila dela argi dago. Klase handizu. Da gaztio, niño, 17 urte. Bai. Hau tanto jarraian eginda, aurretik da Zubizarreta markagailuan. Ezin. 16 eta 14, sakez egindako laugarrena. Anaiek irabazi gara uste dut, ez da 17 ala 16. Hemen. Bai. Palmaresa eskuartean daukagu. 2015 urtean Salaberriaren kontra jokatu zuen finala. Eta 7 urte geroago anaiak irabazteko aukera izan dezake. Salaberri irabazitzen, ez da? Bai. Uste dut 16 urte guzet jamina. Da honepe, 17 zetako balau, bideo ona. Boleara iritsiko da, Aristegi. Zubizarretak atera, hormatik. Da denpori imon. Boleaz bipareta, erraz harrapatu du Aristegi, txokoan utzitakoa. Zustean berriro 17 eta 14 nolako jokaldiak egiten ari den mutil hau. Oingo dejadiez jentikin jo olatu muruen dana batera txalu joten hasi publikuen. Zan bez, olatu iten egolako zerbait iten da. Oingo hori inabenien, aurretik jota hormabizek. Oso gustora dut jentia. 3 aldiz eskat dezakete atsedena? Ez, 5 minutuko. Ez da hila dien. Minutuko, Baina, bakoitza zenbat eska ditzake? Lau, ez da bost izango digul, baina lehen izate ziren minutu bideo zera, doin minutuko. Nik uste 3. aldiz eskatu duela Aristegik. Oso
ondo prestatutako mutila dela esan dugu, fizikoki oso indartsua. Ba, ez da horretan dudaik, bera ikusi jebe eta zelan ibiltzen dan da, zelan jokatzen da ben. Baina beharra ikusi du atxeden hartzeko aurreko bietan gainera. Markagailuan bera nagusi zela. Baina orain 6 tanto jarraian egin dizkio Zubizarretak. Bai, saso txarrin, Bueno, Zubizarreten dago sasona. Bai. Ataundarra sake ateratzera. Gainean da errestoa. Atzera joan behar berriro Aristegik. Ezin. Burutatu egin nahi zuen ezkerrez. Bai, agur bat nekien egine, bai, oina igerteak bilar asko ine duzela. Egon beba dauz, Inaen partidu aguntetako bat-bat jeustia ez da raro. 8-8 partziala darama Zubizarretak eta horri esker. 11 eta 14 galtzen ari zen, 18 eta 14 aurretik da orain. Eta tontorra oso gertu ikusiko du, 4 tanto baino ez zaizkio falta helmugara iristeko. Zubizarreta. Ondo kendu dio ezkerrez sartzeko aukera, zainen ondo bildu duen gero pelota gurutzatuta. Arroxamarra deja da, iritsiko da Aristegi, baina beste aukera bat eman dio. Hori ere daman. Zabaletik Zubizarreta, Aristegi. Biparetarekin ez du asmatu, bertan baitzegoen, Beñat. Airez. Txokoan utzi, nekatuta biak ala biak. Zabaletik, Zabalera, Aristegik, tanto garrantzitsua da berarentzat. Egin du eta partidan sartuko da bestela. Bai, eselako tantu ina. Eskate gadala bat emate deskantzu segatu dira. Bueno, erremetauta. Zantu gogorra, Bai. Zubizarretak berak eskatu du, oraingoan, aurreko atxeen alditik, tanto bakarra jokatuko dute, baina berau gogorra oso. Tope da. Gogorra izango zen oso, Aristegirentzat, aurreko tanto hori egin izan ezpalu, halako paliza hartuta, 19 eta 14. 19 eta 14 doti, oina diferentzi zendizi dugu. 15-18 hon, 19 eta 14. Da moralerako, hain berlako tantu egin ezin llegatu balitza, morala bajatu nobera, egin ezkero tantu da, hori gauzen dizizetan da. Eta sakeak ere asko baldintza dezake, hain zuzen ere min egiten ari da Zubizarreta, zuzenean sartze ezpadu ere errematerako aukerak ematen ari zaizkio sakea, eta orain gauza bera egin dezake Aristegik, arma horrekin. Eta garnaz ez du guztagon Aristegia, baina rekupero gai deuz, Aurkariak 8 tanto jarraian egin ondoren, sakea berriro Oier Aristegiren esku. Oso luze, indar gutxirekin ateratakoa. Ez dut ikusten Aristegi rekuperute, Ez, arrazoi duzu. Urten nin jabe, bai, rekuperutez. Hori inoz pasetan da, besti kotxin ez toko torri pentsatu, noberak urten baina. Lehenengo nobera rekuperu bida eta gero besti zelan dauzan ikusi. Bigarren sakea, Aristegik, hau ere indar askorik gabea. Zubizarreta. Aireren bila, Nafarra, ona, ezker gantxoa.
Beste aukera bat orain pelota barrura sartzeko, hori egiten saiatu da, batetik bestera dabil Zubizarreta, ona gantxoa, hau ere eraman, bukatzeko aukera paregabea, eraman eta tanto gainera. Eraman eta tanto, suerte apur batez, baina merito handia dauka, pelota zaila asko eraman baititu, ata ondarrak. Bai, suerti, tantu zaila hile, hori tantu, izan ezan zertzeko, oin bezala golatu ina, jenti txalu joten. Batetik bestera ibili du, bi gantxo on sartu ditu Aristegik. Pelota zaila askoak eraman ditu Zubizarretak. Eta azkeneko horrek begira, nola piztu dituen armailetan elkartu diren pilotazaleak. Afezio mailan da, edo promesa mailan, partidu bi ikustia, zaila da. Bai, batzuk ikusten diona, gogorra eta ondo jokatut eta tante duen be, tanto gutxien aldi denbora ustezeko. Zubizarreta. Ona sakea, baita errestua ere, oso ona. Jaitsi pilota Beñatek. Zain gelditu da ezkerra irea sartzeko. Aristegi. Goleaz nola bihurritu duen, Paretaren kontra. Ipareta orain, harrapatu Aristegik, deja da egin zabalean, baina hurrengoa ez du harrapatzenik izango. Ez aleginekin barik, baina oin bezalako palitzi hartuta. Ez izatik erraru izango beste deskantzu aldi bat eskatzi, hartzeit duen palitzak hartuta. Tanto ikaragarria izan da hau ere, oso ona. Nola eraman duen, dejada egin gainera zabalean. Eta Zubizarreta gero zuloan sartutako pilota horrek erantzunik ez. Eta aurrez golea hori nola bihurritu duen postura aldatuta. Horma ez jokoteko. 30-15. Oso final hona ikusten ari gara lauterdiko hau. Nezkena, bai? Nezkena, lauterdi barrukuek partidu bat, abina bestio bi ikusten da. Zubizarreta. Aristegi. Emon, sakin restu bai, Bai. Hortxe du, Oierrek. Ez du pasatzerik izan Zubizarreta. Airez berriro Nafarra. Ezkerrez orain. Beñatek deja da oso ona. Harrapatu aldu, bigarrenean, baina beste aukera ez du alferrik aldu. 21 eta 15 haze partida bukaera egiten ari den Beñat Zubizarreta liluragarria. Artisti da Zubizarreta peloti inpari inoten. Besti nahi joten daben, beti bertan agertzen da. Torrak asko zangu dugu, berandu urten daineketan barik beti pelotian agertzea. Deskantzu egon, normala. Berak eskatutako deskantsoa. Zubizarretak. Tanto bakarra behar du. Bera inen bida, Oso gertu daukala, egiteko modua ikusiko du, baina bai, gertatzen da. Buruz buru batipat. 7 tanto jarraian, egitea ez da arraza izaten, baina ezinezkoa ere ez. Eta tarteka gertatzen dira horrelakoak. Aita ondoan duela, Beñat Zubizarreta. Atzetik izan da markagailuan 12-8. Tantoz. Baina geroztik ona aurkariak 3 tanto baino ez dizkio egin, beraz partziala. Bere aldekoa da oso. 14 eta 11 osatzen dira. 14 eta 8. Barkatu, 14 eta 11, bai. 14 eta 11. Bai. Baina 15 gogota bat. 11 eta bateko partziala. Txaloak, Beñat Zubizarretarentzat eta Oier Aristegirentzat. Latondorrak azken sake atera du. Eraman Aristegik.
Gantxoa Beñatek, jokoan utzi orain, eta ezin harrapatu. Iritsi bai, baina ezin txapagainera pilota hori jaso, erakustaldi handia eginda, lortu du Lauterdiko txapela Beñat Zubizarretak, anaiak 2015ean irabazi zuen hemen, eta 7 urte geroago, Beñat anaia gazteak. Bai, onda oso ondo, eta ganera ikusten da oso ondo da bilera, eta datorren urtien binaka jarrik hau. Binaka pareja gogortxu gutu, eta binaka txapela lortzen da datorren urtien. Bueno, baina zorionak, ikaragarrizko partidua egin duzu. Hasieran behasi aurretik, ni uste nahi zela ondo hasi, baina gero, buelta ematea lortu eta oso guztua. Tanto oso onak egin dituzu? Batzuk nahiko politik ateie, eta oso guztua horren atletik. Bueno, denetarik egin duzu, gantxoak txokoan efektuarekin utzi, bouleak ere bai, zerekin daukazu konfiantzak egin oraingoz? Ni uste berez gantxokin berez, nahiz eta gaur ez nik nahi bezalatea, nik esango nuke gantxokin. Bueno, 2015ean iraitzek irabazi zuen hemen, eta 7 urte geroago anaiak datu politak dira. Bai, ez, 2015ean anaiak irazizun, hemen bertan nintzen ikusten, eta oain ni finala irazten, oso guztua ez. Baina berazu ikustera ez da etorri? Ez, beha etxen gatua, nik uste mobiletiko ikusiko zola partida, hola. Zer zarete oso diferenteak kantxa barruan, bien anaiak? Bueno, nik uste bie guztia ez aigula aurreko jokoi ez. Efekto kontuk eta nik uste bie guztia ez ezkula, nik uste neko antzeko dela. Egin zuen debuta, duela urte batzu, zu presari gabe, oraindik gaztea zara, 17 urte. Nik uste oraindik lan asko daula iteko, oraindik gauza asko hobetzeko, eta hortan saiatuko naiz, eta ber. Zoriona, Beñat, Grasko bai. bejoan daizula. Datorren zoro oso ondo da bil, jaurreko goi urte duk ez da horrek adinin urte binaldiek, ez da ipa. Nik oso erikizik ez du partidua. Aurkezpen egin dute jendearen aurrean, prest dira, behar bezala berotuta eta berehala jakingo dugu, aurtengo edizio honetako azkeneko partidu honek, Lauterdian, Kaiolan, zer eskaintzen digun. Txaloen artean, hasi da partidua. Ezkerrez Zabalera erantzun dio, baina kanpora joan zaio erantzuna Artolari. Saskitxo batzuk ikusten ari zarete, partiduaren ondoren finalean parte hartuko duten pelotariei bana emango diete, baina beste saski bat bada ospetsua. Joku luzetzen hasiko da. Dorronsoro, erantzunean ez du asmatu, Artolak 4 eta 8. Utzin jau Artolak ez zuen goiko zatizazko eroin jote eskutik jauzi. Zaki behizen da, urten ondoen jo. Artolak eskartu du oparia. Eta tantoa berak egin orain, zenbat alda daiteken partidua horrelako txikiekeria batengatik. Horrelako, deskuidu batetik hiloletantun aldia. Mamuak usatu egin beharko ditu. Sakea atera baino lehen. Adoa Lauterdien botea eragin, airearen bila orain Dorronsoro ederki utzi du txokoan, baina igarri egin dio Artolak, airez jokatzen ari dira biak. Eskubiz Artola. Azkar jo beharko du Eskubiz Dorronsorok. Artola, ezkerrez jarri da, erdi-erdian. Ederki ezkerrez. Lauterdiko marraren inguruan botaraziz, baita Artolak berak ere. Dorronsoro. Huts. 8 eta 10. Zaldibarko pelotalekoa beteta. Olazar txapelketako finalak ikusteko, lehen da bizikoa ikusgarria gertatzen ari da. 8 eta 1. Hasi direnean hautsiko ote zen beldur ginen, baina ez da horrelakori gertatu.
parean dabiltza biak. Dorronsorok, 11, Gipuzkoarraren sakea. Aztertu arren, eraman du Dorronsorok, aukerakoa du Artola, baina igarri egin dio. Sotaman Ozorain atzera. Batetik bestera mugitzen ari da Dorronsoro, pelota zailak eramanez, hori ez du errapatuko, zinezkoa baita. Ezin, deitu alegin Dorronsoro, baina Artola joko ondiz eta totza zugora zabalera ide eta ezin danak arrazo. Orain berriro aldetxoa erdietsi du Artolak eta horri eusten saiatuko da, baina Dorronsorok ikusi du, lehen da biziko zatian tanto jara luze xamarra egiteko gai izan dela eta saiatuko da, hemendik aurrera ere antzeko zerbait egiten. Bai, nik uste du, bai, Dorronsoro baina bat txemoroko bat, baku alditxoa badeko, bai, atzerak rekuperuko da, bera. Eta gure goize, partidu bat ikusteko. Beste pelota bat eskatu du, Ondi Zubera, antolatzaileetako bat. Juan Luis Ubera eta besti Joseba Lezeta. Da bestiek alkatie, Pablo San Pedro, da deterrekukin jauna Igor Barrenetxean aike, Enrique Barrenetxea. Datorren urtien Binakako finale ailegetan da. Ederki utzitako atxokoan, bigarrenean. Bai, nire utzake bigarren izin da. Ondo, menperatzen du jokaldi hori Artolak. Oso, hori Binaka jokatzeko joko alde hona da. Zabalea zein zudua, holan dominetie, pelotie. Garbi, bigarren. Oso azkarra da, Dorronsoro. Eta nahiko egin du. Aldetxoa berriro Artolak, 15 egin eta gero, 4 eta utzeko partziala sartu dio aurkariari Gipuzkoarrak. Aukerako pilota, 3. kuadroan, berriro txokoan utzi, hau jasotzeko modukoa zuen. Sakea ez da ainona izan, baina ara ere errematean. Atzenengo reazin oso da, Artolak. Gueza egun ez da ganin, errin. Azkenekoa lehen bailen egin eko du Artolak. Aurkariari sakea emateko aukerari gabe. Hortxe da, azkenekoa 22 eta 15, Olazar txapelketa lauterdian Iñaki Artola Gipuzkoarrak irabazi du. Txalo sorta ozenak entzun ditu, Enrique. Pena behar bada azkenean pixka bat gehiago, ez estutzea Dorronsorok emaitza pixka bat, baina aurrez ikusitakoan ikuste bikaina izan dela. Nibiek horreino aguntetik nahi dudala penentoze, nahi izango da harina apurtuko zala igol. 11 bat antu edo partidu harina apurtuko zala, bai nahiko aguntu da. Partidu nahiko gogorra izan da, hona ikusteko. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Zaldibarko Lazar pilotalekuan, binakako finala noiz hasiko zain. Pilotariak beroketarik egiten aritu dira, epaileak oraintxe zutitu dira, eta dei egingo diete jende aurreko aurkezpena egin dezaten. Lehen aipatu dugu, Pumparen pelotarik etzela lauterdiko partidako, baina behar bada hemen bai, Pumparen pelota bai. Hemen leure di Pumpanak hartu. Herriko Gorriz, Ander Murua eta Arkaitz Eskuza izango dira, eta urdinez, Angeru de la Fuente, eta Joseba Aldabe, eta behar bada, azpimarragarriena Enrique, Arkaitz Eskuzaren azken partia izango dela afizionatu mailan, datorren ostiralean, erregegunez debuta egingo baitu, Eibarko astelena pilotalekuan. Bai, eser pasetan espada bintzeta aztien, edo gorro lesionetan espada zera, erregen egunien Eibarrenteko debuta anunzioetu. Ez alda horrelakorik gertatuko. Partida onak ikusi ditugu orain arte. Eta ea, hirugarrenak ere jaialdia biribiltzen duen. Arkaitz Eskuzak beste bikote batekin hasi zuen txapelketa. Aingeru de la Fuentek ere bai, baina biak beste bikote batekin finalean orain. Bai, Eskuzak Fernandezaz jokatuan lehenengo partidu eta galdu joan, bai ondo jokatuta. Da gero Murua alduntzin, bai, Murua alduntzin jokatzei toketako nien, alduntzin edituztan Eskutatik ez da bilela ondo eta partidu asko dagoela eta bueno, esan zen, kondezin txarretan entorti binogua dela izti, eta haite repesken naben Eskuza. Da gero zeraz be, igula pasuzan, Kanabal Euskadiko txapelketi ostiraldien aretan, da partidu askoa zabilela eta guda balaterro ezetxe, eta bueno, kenduren da bazain ipinikoten da ondu ikusi dutena txapelketan, da De La Fuente ibili da, De La Fuente bastante guztu da txapelketan, depini daen da bize finalea aldu dira. Ander Muruak 22 urte ditu, arrasatekoa da, metro eta 85 zentimetro, 88 kilo, eta horri idudietan Arkaitz Eskuza, ostiralean profesional bihurtuko den atzelaria. Nolako pilotaria dela esango zenuke Eskuza? Mutile bendize da, pelota bendize zeteko tipu urtetzak. Beso lutziek, pelota zabona jotek du, defendidu ondo iten da batzetik, da ero aurrelarizek kurritzen juten da nien txokolabe, akani tipa ez da madabe, bolea ondo iten dute, rekurso honak ikustetzat. Ikustatu hori joko rekorredu luzi dut. Oin hori bizta, batzutan ikustozuz ondo da bizela eta egule ez da segitzen aurrera juten da, baina honi ikustotzat badeko la rekorridu nino gora jutuko. Asko martien hortxe dugu, atzelarik, gaur eguneko atzelari honen abize dauz. Eskuza eta Aldabe, da debutetako be horri bilzin, zein debutero, zein pasa guztak izela. Gaur zeineko boto iten batzu dinue Aldabe da bilela beto, ni neuke Eskuza hobeto ikusi. Haze gantxoa, Muruaren lehen da biziko hau, gorriak bat eta utz, aurreratzeko. Hala ere, 18 urte ditu Eskuzak eta Aldabeko 26. Bai, alda indize. Aingeru de la Fuente 20 urte ditu, eugiko da, Nafarra. Eta atzelaria igantziarra, Joseba Aldabe. Ander Muruaren sakea. Eskuza. Aurrean gelditu zaio De La Fuenteri pilota. Utz, orain, Arkaitzek. Hori eduteko molko pelotista. Izen da, horrek ez dugu, izan, horretxe bai, izen da utza. Egon nino, hasi barriz, pelota zeguaz, telebista, buruen txori asko, debuta duen bider, zein getot, ardur asko. Apuru bate berotu azentu arte, uz batzuk itizta arrarua. Zabantzaren bat izan dute, pilota berarekin segitu edo aldatu. Ez dute saskira jo, eta lehen gorriek erabili duten pilota bera
jarriko dute orain abian. Bana markagailua, De La Fuentek aterako du. Zaldibarko Lazar pilotalekuaren beteka da ikusgarria da, eta bertan daukagun girua ere bai. De La Fuente. Eutsi ez uzak sakeari, gehiegi jetxi du gantxoa, Aingeruk, pena ondo markadutakoa baitzen. Bai, ondo markatu junta, baina, betxo da. Beste tanto batzukin japurua jartzen di nina osolako partidu ikusten. Ander Muruak iaz hemen irabazi egin zuen, Orga Etxebarriarekin, eta bigarren tituluaren bila etorri izango da. Utzi De La Fuentek, Alduntzini, Eskuza, Sotamanoz, Larri hili da pilota jotzeko De La Fuente, Eskuza ezkerrez. Aldabe. Burua, ona gantxo hau ere. 3-1. Begia, non pilotaan jartzen ari da Arrasatearra. Bai, Igerteak, hasi berriko pelota dira seguaz da zera, dana hitotze gehi apur bat emonikuen, dana ikargeteak pelotia, ez dira ondo jarten honen nio. Enti gurizeten duk pelotia, ipintxeko pelotia jokatzeko, bai, pelotia apur bat gehitxo ipinez gero domine duzin. Peloti domine noberatek peloti barik. Orain arte dituzten 3 tanto hauetatik 2 Muruak ezkerra irez egindakoak izan dira, eta bestea De La Fuentek ezkerra irez utxe egindakoa. Ander Murua. Eskuza. Utzi Muruak atzerariari, Arkaitz. Eta baztertuz. Lasai, lehen da biziko pilotaka dauetan. Antxoarekin behartzea zen Muruaren helburua De La Fuente. Eukiko gorain zuloan pelota sartu eta errematerako aukera bilatu. Utzi atzelariari, atzera Aldabek. Olea ona du Eskuzak. De La Fuente, animoak, aurrelari urdinari. Eskuza. Aldabe, Murua laguntzera. Baina asko egiten hasi da De La Fuente. Badu konfiantza atzelariarengan. Berak egindeko keinu horiek aprotxatuko dituelakoan. Orain arteko tantori luzeena, bote handi egin dio Eskuzari. Pelotaren azpian sartu da De La Fuente, ez du gurutzatu. Ondo atera du pilota hori Zabaletik Muruak. Eskuza. Murua, gantxo luzea. Eskuza. Muruak nahita txokoan luze jarri nahi izan du Eirez. De La Fuente. Aldabe. Eskuzari utzi, iaia Aldabe bera jo zuen. Igantzikoak atzeratu, bolea indartsua Eskuzarena. Iaia erasoko bihurtu da defentsakoa behar zuen pilota. Ondo Aldabe. Berriz ere bai, ezkerrez Eskuza zortzitik, De La Fuente, Etxioren pilota Igantziarrak, De La Fuente, eskatu Eskuzak, Murua, tokitik atera nahi izan du, Aldabe, eskuinka da ona, hortxe duen Geruk. Jokoan utzitakoa oso ona.
Bi eta hiru, tanto luzea, gogorra eta amaiera ona izan duena. Bai, azkenin ondo amaitute. Oinguen inda pelotan apur bat ikusteko, jarri dila eta jarri di oinguen pelota bat. Zabala zaintzen ari zen Murua eta ez du asterik izan garaiz azkera hormara iristeko. Oso erremate ona izan da. Atzelarien arteko lehia polita ikusi dugu. Gehienetan Aldabe nagusitu da, baina ondo utzi dio Eskuzak orain arte. Fuenteren sakearen zain. Badoa aurrelari nafarra. Eskuzak ondo. Aldabe. Aztertu. Aire sartzeko aukera kendu dio. Eskuzak De La Fuenteri. Murua. Urrutitik sartu da. Atzelariari laguntzeagatik. Pilotakada ona jodu Joseba Aldabek. De La Fuente. Salduta zegoen Murua, baina ez du asko zehaztu errematea eta eraman ahal izan du. Eskuza. Muruak lagundu nahi dio. Asko atzeratzen ari baita. Asko gozatzen Aldabe. Ona. Bederatzitik Eskuiz orain Eskuza. De La Fuente gutxi. Atzera jo behar Muruak pilota hori biltzeko. Orain sartu egingo da zuloa bazegoen eta zeinen ondo aprobetxatu duen. De La Fuentek doitu ez duen ezkerreide hori. Zoragarria tanto. Bai, tantu serio jokatut eta tantu ona jokatut eta gero ondo amaitu. Atzela dize serio, nipen dut gaurko partiduek eragin onditxe dekola bai. Hor atzetik ondan prozesinu egon nio demostro gude da bela. Bata debutaute bestiek ez da hori demostretago guga dekola alda pepe. Bera badala besti beste. Oso ondo hasi da Aldabe. Bai, hori horlako pika sanuek ona di, partidu guztoko. Oraingoz bere ari da agintzen, naiz eta jende artean favoritotzat gorria jotzen dituzten, Enrique. Bai, eguneko hiruek Tinelli injabenak, ero 70 gorri injabe, eta urdin eguneko 70. Da hiru astelien dako 480 euro. Muruaren lehen dabiziko sakea luzegia izan da. Beste bat ateratzeko aukera izango du. Baina lehen dabiziko 6 tanto hauek ikusita, nik genuke jakinko, gorri edo urdin jokatu egia esan. Ez, oin hartin bentzeta. Airez erantzun dio De La Fuentek Muruaren sakeari eta agintzen orain beraiek hasiko dira. Horrek asko baluz du, Zulu zaintzen bajatu, de gero ganetik pasa euskero ahi defendidu. Horrek atzela dizendako asko esango du. Aldabe asko osatzen ari da. Eskuza. Ondo igantzikoa. Pilota atzeratuz eta baztertuz. Oso ondo Eskuza bera ere. Etxi orain pilota atzerari urdinak. Orain arte De La Fuentek aukera gehiago izan ditu, baina gehiago asmatzen ari da. Murua, gantxo. Sartu baititu. De La Fuente urrutitik asko zabaleratu. Aldabek atzera, ezkerrez. Eskuza. De La Fuente atzera ekarri du eta Muruaren txanda orain nagusitzen hasteko. Sota Manoz erantzun dio Aldabek. Beste bat, Ander. Tantu
ondo kurri dut oinguen bet, eta lan asko inge eta ondo amaitute. Oso aukera gutxi izan ditu, Ba, Oso aukera gutxi Muruak eta denetan asmatzen ari da. ja, oin hartin ez daugan, zuloa parada epein, zuloen ustetu nape, eistetu batzuk eta ondo ikusten da Murua. Oso ondo. Markatu bakarrik ez, emon da. Lau aukera izan ditu eta lauak baliatu ditu. Azkera irez gainera guztiak. Denak zabalean lortutako tantoak. De la Fuente defensa lanetan. Eskuza, ezkerrez, Erki. Aldabe ezker Ormaren laguntzaz, Murua. Eskatu Josebak. Eskuza. Ondo. Oso pilota kada ona jodu. Beste bat. Hau ere bai. Murua, bere burua lurrera bota du irristatu egin delako. Sotamanoz Eskuza. Aldabe. Orain arte gehienetan, atzelari urdina nagusitzen aritu da, baina orain Eskuza ikusi dugu agintzen. Ies egindakoa Zabalera. De la Fuente. Hor da ingeru. Sotamanoz. Aldabe. Murua. Atzera Aldabek. Eskuza. Erki. Urrutitik ere zeinen ondo atera duen pilota hori. Txokoan utzitakoa Muruak, erraz iritsi da De la Fuente. Gantxoa Eugikoak, erne zegoen Murua. Eta orain, aukera berak izan zezaken, ez da iritsi, Eskuza. Bolea Muruak. Eskuza. Aldabe. Luze. Eskuzak. Eta zaila eraman du Aldabek. Okatzen ari dela, iruditu zait, atzelari urdina, bipare eta harrigarria Muruarena, iritsi da. Sotamanoz, tantoa ondo defendatu du Aldabek. Gogorra doanez. Aldabe, jaitsitako pilota, Eskuza. Murua. Bere tokitik atera du De la Fuente. Eseri, ingo dira, tantoa bukatuta, Enrique. Bai, ez da zitzteko, ez da. Pelotakada asko eta onak ari dira jokatzen hemen bi atzelariak. Eta aurrelariak ere. Ondo defentsa lanean. Muruaren gantxoa. De la Fuente. Eskuza. Atropello bino pelotik apur bat, Eskuza. Bolea De la Fuentek. Arna sartzeko aprobetxatu dute atzelariek eta tantoa orain. De la Fuentek txokoan egin du. 3 eta 5 pilotakada asko jo dituzte. Ez dira eseriko orain goz bainopen. Egira nola eraman duen pilota hori De la Fuentek eskailerak igota. Ego tantoa ere hortxe egin du. Hau baino zehatzagoa izan da. Baina honek ere berreskuratzeko balio izan dio. Pilotarekin zalantzaren bat izan dute. Hasiera ona. Lau pilotariek eskaini digutena. Atzelariak oso maila honean eta baita aurrilariak ere, orain arte gehiago asmatu du Muruak, baina De la Fuentek ere egin ditu txokoan bi tanto. Eta jokatzeko dagoela erakusten ari da bere.
Oingoi martxan juten bada partidu nik eta hor 12-14 tantuen jautsiko baten bat kantzeko dela eta alde batera jundiko dela partiduz. Oin tantu gogorrez egiten da izo eta bire pareja bizika ahuntetako. De la Fuente. Azpitik, labur ateratako sake gaiztoa, eraman muruak. De la Fuente. Eskuza. Aldabe. Gantxoa muruak, hortik ere. Nahi du eraitekoa, buruz gain pasan nahi zuen. Eraman Aldabek, barruan. Eskuza. Gara iziritsi da txokora. Eskuza pilota eramateko. Aldabe. Efektu handiarekin bipareta, barruan da. Txokoan orain ezkerrez muruak atzera. Bole Aldabe, ondo. Eskuza. De la Fuente. Atzera. Ez du entregatu Eskuzak ezkerrez. Aldabe. Atzelariak protagonista orain. Peloteo parekatua biak 7. kuadro inguruan dabiltza. Utzi De la Fuentek. Aldabe. Eskuza, pilotaka da honan joz. Aurkaria mendean hartuz. Burua. Aldabe orain. Lekuko hartu nahian. Aukera sortu nahian aurrelariari. Burua. Ez. 6 eta 3. Murua sartu begitxu egiten da, arrezko begitxu egiten dau. Baina nik uste dut atzela izan entrega ugitxia eskutak egiten da, hola. Pelote goitxi betiko frontizien da De la Fuente ez da sartzen be, sartzeko aukera larrei bestotza emoten. Kendu nipen hobeto eskuza da bilela egiten. Oin hartien eskumia saldabe gehiago egitotza. Baina ez asko gauzondik, nahiku pareku. Nipen dut partidu lehenko atzien apur bat kantzau bidadela bat erobeste eta entregetan hasi. Zeurren peloti hartzeko, onino oso ondo kentzotze bizek eurrela ezai peloti eta eurrela ezai kenduzko ezilik ezaren. Eludietan duzuen pelotari hori, Arkaitz Eskuza da. Datorren ostiralean, Eibarko astelenan debuta egingo duen pilotaria. Aurrelari Elezkano izango du. Eta aurkariak Dario eta Bikuña hemendik ostirala bitartean aldaketarik ez baldin bada. Aurri entakon emakumia, aurkuk emoten ama. Noiz, egokitu izan zaio, botilero izatea. Baina norbaitek semearen berri baldin badaki bera da. Hori bai. Batetik bestera berak eramaten du, oraindik kotxeak gidatzeko karnetik ez dauka Arkaitzek, 18 urte beteta izan arren. Eta taxista lanetan ama darabil. Ze, ambiente dauen, Oso ona. Pasillo entente dauen jentiek. Eta partidak ere goi mailakoak 3. Oin hartin bit, erdi ez da baina. Baina hasiera benepein ona. Bai, hasiera ona. Murua. De la Fuentek eraman. Anderren gantxoa, Eskuzak aurrean utzi, aingeru. Txapara hau ere. Suerte txarra, hori tanto jamaitzeko, tanto izenda eta tanto ditu arrezio enbida eta arrezio zero txapio anoten.
Hiru huts egin ditu orain arte Eukiko aurrelariak. Bat hasieran, gantxoak gehiegi jetxi duelako. Da, huekotxu zabaldu da, zazpite hiru. Muruaren sakea. De la Fuente, ondo erantzun dio Sotamanoz. Eskuza. Ara, ze jokaldi atera duen, inork uste ez zuenean. Txapagan ikustu jota, Zertu, te daut, dana desi, te daut ondo urte dut, eta semifinalin itzugarrezek partidua Muruak, eta gero sartu iten da, eta hainbat tantu daru, ez? Zabale hiru bat eskergantzu, horma biku, dantea da bilaiten. Oraingoa utzi egin du De La Fuentek, aldabe, ez diokendu Muruari, oraingoan ez du asmatu. Bigarrenean, ara zer egin duen De La Fuentek, tanto bere alde akarri, eta eraman eskuzak. Aherto. De La Fuente. Tanto egin ezin da dabiltza urdinak aspaldian. Haze bolea eskuzak. Jetxi pilota Alduntzinek. Eta atzera orain Muruak. Oin horiek emon buelta tantu dugu. Eskatu aldabek. Eskuza. Murua. Atzelari lagunduz. Ondo orain Sotamanoz. Joera aldatuz. Oraingoan txokoan egin du. Eta eskuzarentzat pelota ona utzi. Bote handia egingo dio hemen aldaberi. Eraman. Igantzikoak. Eskuza, haze pelotaka da, errebote ingurura joango da, zazpigarren kuadrotik atzera bote egine eta gero. Oso ona, oso ona. Haze bikote osatzen ari diren. Bai. Batek errebotean pelota jarri eta besteak nola bukatu duen. Da, bize disfrutetan, Eskuza ez dut oin hartien joten ondo ikusi, behingo tantu joitu pelota zobi, esateko moduren, hemen bada mate dizela. Hala ere, zuk lehen aipatu duzuna azpimarratzekoa da, alegia atzetik ez duela pelotarik entregatzen altura eman bi besoekin erraz ateratzen du pilota, eta horregatik nik uste aldabe ez dela orain gehiegi jotzen ari, geisten eta ari da ikusten duelako minik ez dela eskuzari atzera egiten. Ez da Muruei laguntzut asko, ze Muru horreta zabaldu iten da eta bera txokora bajatzen da. Da atzera jotan botzen, aide ondo defenditzen da. Txokoan utzitakoa harrapatu du De La Fuentek, airez joko du eskuzak. Aldabe. Ondo eskuza. Berriz ere gainean, harrapatu oraingoa De La Fuentek, aukera aldaberentzat. Ez du aprobetxatu. De La Fuente. Nahi handabiltza urdinak, baina kosta egiten ari zaia. Kosta egiten ari zaia eta koloketan di Muru borretxe kolokauzko ez da errezatan duitia. Ze eskuza bostin daut, korta luzie ero mosten ba luze ero berak egiten daut. Horreta Murua zabaldu ondo iten da eta gero atzera ezitu pasau, zaide zartzen da. Amar da hiru. Bai. Da gorrezek tantu iteko zuloitupo dutzen da. Eta ni psikologikoki nahiko ikututa Joseba aldabe ikusten dut, oso ondo hasi da, baina... Hasi da topera bilit ezin buzu ezerra apurtu. Hori da. Ezin zirrikuturik aurkitu, aurkarien defentsan. Oso ondo, niretzat ondo niten da mena da kubri du frontegi gorrezek. Jokatu ondo, bai kubri du, bai oso ondo. Murua zabaltzen da nien eskuza zulora sartzen da eta atzera joten bada aide ondo defenditzen da. Aide zein bolea eta ezin jabe zuloitopo urdinek. Kinelan be sozea egin jentik giro eta mar dago eta marra. Hemen zein finaletan da ondan jentiek favoritotzat gorrezeko egitu.
Arkaitz Eskuza kantxan da, Murua berehala sartuko da, eta alduten denbora guztia aprobetxatuz, De La Fuente eta Aldabe markagailuan atzetik doazenak. Une garrantzitsua da, hau. Oin arte kupo bai, hemendik aurrera kupo bai, garrantzitsua, baina oin, ja saspitantun bentaji hartzea. Baina hor bine honik kasi gehiago guztot frontoin kolokazioen. Ez hiotze hueku itopegu gorrezei urdinek. Bai, batzuk egin gotzaz, baina asko kostatu. Ez alegin bingen ez da belako, Ez. Murua. Ezin diete ies egiten utzi gorriei bestela hautxe egingo baita partida. Gantxo ona, eraman, ez du gainetik pasatzerik izan Murua, baina beste aukera ederra izango du Eskuzak nahi duen tokian pelota jartzeko. Boleaz Aldabe, Murua. Muruaren gantxoa, De La Fuente zai zegoen. Eskuzak bolea indartsua erakutsi du. Txokoan utzi Muruak, dana gainean sartzen ari zaizkio. Aldabe, Eskuza. Gora. 11-3. Ezin intentuik, Da alegin egin, oingo tantu ondo joka dute, zelan kubri da gorrize kantzia. Erdiak egin erazkate Muruak eta Eskuzak. Azaroaren 3an De La Fuente eta Lazkozen kontra jokatzea egokitu zitzaien hemen Murua eta Eskuzari, 22-17 irabazi zuten. Lehen aipatu dizuegu De La Fuente hasieran Lazkozekin osatu zuela bikote, baina Kanabalek ez zuela etortzerik izan eta haren ordez berreskuratu zutela txapelketa jokatzeko Eugiarra. Julen Alberdi eta Pesetxearen kontra jokatu zuten final aurrekoa Muruak eta Eskuzak. Eta gaur finalean parean duten bikoteak, De La Fuentek eta Aldabek, Senar eta Oliden kanporatu zituzten 22-8 final laurdenetan, eta final aurrekoetan berriz Mata eta Iruritari 22-15 irabazi zieten. Ander Muruaren lehen dabiziko sakea luzeegia. Bigarrena. Eskuiz jaso Aldabek. Ezkerrez Arkaitz. Luze pilota. Altura egokia eman da. Murua. De La Fuente. Ondo, oso ondo engainatu du, eraman, erdian gelditu da pilotari, ez batarentzat, ez bestearentzat, 12-3. Aurrekoan bipareta efektuarekin egin beharrean, nola erakarri duen aurkaria eta pelota gero txokora. Biak ari dira oso ondo jokatzen, aurrelaria zein atzelaria. Bitxek ondo, eta Eskuza lehenengo tantu ninja guz bat, beste egizte goeina. Ez. Oso itxura ona ematen ari da afizionatu mailan jokatzen ari den azken partidan. Muruaren sake luzea. Hau ere gantxo ona da. Eraman De La Fuentek eta aukera orain Urdinek. Deja da ona. Ontxetu potzo horrekin eguetu da. Oin duen, aprobetxo da. Baina Burumakur ikusten dut Aldabe, Burumakur. Ez da ikusten, aurrera pideik eta. Eitz gutxi, lagunarekin. Ondino amabit, jelau, bentak onditza hartuta. Da bentak egin onditza ikustaten adarik frontoko ezine hueko itupo duzitia.
Fuentek aukera ikusten duenean arriskatu egin beharko du. Orain artekoetan ez zaio ondo atera. Baina ahalegin horiekin jarraitu beharko du, bestela zail izango baita bikotea jaustea. Zazpi tanto jarraien egin dituzte gorriek. Aspaldiko partez sakea Aingeru de la Fuentek aterako du. Utzi muruak Eskuzari. Aingeru, utzi. Aldabe. Eskuza. Botera de la Fuentek. Ez dio zer askorik egin pilotari. Aldabe. Eskuza. Ondo Alabarra. Murua sartuko alda. Gantxo luzea oraingoan, bere tokitik atera de la Fuente, ez zuen entregatu nahi eta argatik altura Larregi eman, pilota goiko koltsoira 13-4. Bai, eta jau, Zabaldien bost kuadro terdire eta dute, klaro. Hortik entrega euskero gaizkit, ja. Kentzeko gora jota bako gero goiko txapara. Alde handia markagailuan eta azkeneko tantoetan baita kantxan ere. Hasiera oso polita izan da. Baina gero pixkanaka gorriak hasiera nagusitzen eta une honetan zuloa handia da. Sakez 14garrena. 14-4. Desmoralizan, ja aldabe. Lehenengo tatutan, gainditzearen joda utopera, nire utzat, da hori ezin jabe nien ikusi, da ezin ikusi dute desmoralizan, ja. Sakez muruak egindako lehen da bizikoa. Urratu ederra izango du belaun inguruan, hor ikusten ari garen odolaren arabera. Bai, bestotza jarriko dur muruak. Bueno, gustora da bil. Sake luzea. Eskuza. De la Fuente. Golea ona. Iritsi, baina gora. Gora. Apur bat beran atorri injako peloti eta... bueno, bate batzu galtzi, normala da. Bate galdu barik ezin jo, bin partidu zuen. Alduela hori egin behar du, jokoa aurrean nahastu de la Fuentek. Nola edo ala hausten duten aurkariek sortu duten arresi hori. Aurpegia begiratu besterik ez dago. Bai, triste, de la Fuente triste. Beste arazun bat espadako bentzet, triste ikusten. De la Fuenteren sakea. Ezker hormarekin nahaztuta. Atzera Josebak. De la Fuente, saiatu beharra doka. Aldabe. Eskuza gaire zera eman De la Fuente. Gozatu gabea. Arkaitzek. Da kendu, eraman da kendu. Muruak urrutitik, jokaldia egingo du orain Josebak. De la Fuente. Bortitza daukala erakutsi du Eskuzak eta azkenean utxe egin behar zuen bakarren bat. Bai, bakarren bat, da inguranki peloan itzala uste dut eta utzen galdu dugu. Bueno, bataka urte dut, ona pe suertez bonak urte dut. Buru, Lehen txapa milimetro batera birritan edo izan du. Bai, esan bez, txapi, goda pelotik, justo. 6 eta 14.
Gorri dio pronostikoak garbi gainera une honetan. Lanean segi nahi dute De La Fuentek eta Aldabek neurketaren norabidea aldatzeko asmoz. Eskuzak erantzun De La Fuenteren sakeari, ona gantxoa, eraman Muruak, deja da, ezin Eskuzak. Ondo ineru. Denbora eskatu dute Gorriek eta esertzera etorriko dira. Eta hasieran Aldabe hain pilotaka da ona jotzen ikusita eta ez ote du eskuan pelotaren bat sartuta izango edo aspaldi ez du gozatu, Edo larrei topera ibili lehenengotan da gero kantzau. Da suerte leke besti esku iguela tak sosarra pikau gero. Arpeitik ikusten da morala bajua ez da triste da mutile triste da. Hiru tanto bata bestearen atzetik egin dituzte orain eta horrek behar bada animio izpi bat emango die. Apur bat animolek, Ero hiulek bekarkoan bera arrar sartuta horri bilizien zeine dugu debuktu keteban dudan eskuza eronek eta eskuza debutetia desidu da benien, esangoan nipe demostrau bizua pa, hau bitu mogizan azela. Ez toko, lan erreza ez toko urte. Minutu betetzear binakako finala jokatzen hasi direnetik. 7 eta 14. Sakea Aingeru De La Fuentek. Erdira ateratakoa. Ondo eutsi dio Eskuzak. De La Fuente, ederra, oso ona. 8 eta 14. Partidan egin duen lehen debiziko tantoa ere oso antzeko izan da. Esale, apurrat biztu dala De La Fuente, apurrat animu dala. Horixe, behar du bitukote urdinak. Jokoan gehiago sar dadila. Eta arriskatutakoan asma dezala, orain asmatu duen bezala. Gitsi sartu da oin artien De La Fuente, De La Fuente freskotoko motibo gehiago honek atzelari bilo binuz. Temporak asko inau begireta. Ezin eraman. De La Fuenteren sakea Eskuzak. Behatzit, ja, malau. Ja, bat, oz. 5 eta hutseko partziala. Sakez, tanto bana dute bi aurrelariek. Beste bat, De La Fuentek. Muruak bolea, zaukera ona du, txokoan ederki utzitakoa. 10 eta 14. 10 eta 14, batoz, oina De La Fuente hasi da beren joku iten. Oso ondo itxi jogara zuruen, Murua zabalera, Eskuza atzi ino nino. Eta hutseko partzialari esker inguratzen ari dira markagailuan urdinak Gorrien gana. Giro aparta Zaldibarko Olazar pilotalekuan bertako txapelketako finalak ikusteko. De La Fuenteren sakea eskubira. Beste aukera bat izango du errematerako. Zaizegoen zabalean Murua. Jotamanoz, Aldabe, Eskuza. Arkaiz berriro. De La Fuente, Murua, txokoan utzitakoa. Aingeru iritsi, Murua keinu, Eskuzak atzera. De La Fuente, tokiz kanpo dago. Eskuza. Gantxo ona, eraman, bila joan beharrean zain gelditu da eta botea jo ondoren atzeratu Muruak. Aukerako pilota gelditu zaio berriro Arrasatekoari.
Ezin aprobetxatu, Eskuza. Txokoan ez du ondo utzi dela Fuentek, atzera Muruak. Aldabe. Eskuzari utzi. Aire ez eraman beharko du. Igantziko atzelariak, Eskuza. Ondo berriro. Defentsa lanetan atzelari urdina. De la Fuentek lagundu egin behar dio. Aldaberi. Altura egokia eman da. Ondo kendu dio. De la Fuenteri Eskuzak. Murua. Hortxe du aukera Ingeruk. Zer egin duen. Zer egin duen. Zer aukera galdu duen. Bai. Ornabizek efektua sartu erran beti gora joitu eta gora egin. Aldabek lan ona egin du defensan, airez pelota batzuk eramaten. Eta aukera izan duenean, tanto euren aldera ekartzeko, begira ze jokaldi arraroa egin duen, traketxa oso. 15 eta 10. Bolara luzeak izan dituzte, bi bikotek. Zazpi tanto jarraian egin dituzte lehentxeago gorriek eta orain urdinek 6. Partida gautxita zegoela ematen zuen, Baina, atzaitor di, baina oraindik ez dago ezer erabakitan. Ez, ondino Oso sakel luzea. Baina litekena da, erdira neita atera izan ikusiko dugu. Baztertzera joaten den orain edo berriz ere zuzen ateratzen duen. Ezker paretara bideratu du. Ezin Aldabek. 16 eta 10. Eramateko pilota. Aldabe apurua kantzatu badau, Aldabek ja pelota asko jo dut. Ez dela Fuente dut. Pelotak itxio injet hilik abizan, Aldabek reazionetik gatxe guztuz. Lan asko injet dute. Muruak sakez egindako bigarrena. Aldabek oraingoa eraman du, Eskuza. De la Fuente, sotamano, zondo. Hortxe du Angeruk, ez gora egin dio pilotak. Aldabe. De la Fuente, hau ere, gaizki utzitakoa. Baina harrapetan dana doi esartzen bai, ondo harrapa duzik gaula zipa estan di. Ondo nik uste dut Eskuza, ostantzi ondo da eurrela ezai peloti ikentzik. Eskerda eskumat taukoan goizen jota eurrela ezai pasau. Joan den urtean Morga Etxebarriarekin irabazi zuen Muruak hemen Zaldibarren finalean Mata eta Aizpuru menderatuta. Lokarriarekin arazoren bat izan du Anderrek. Baina berriro izango da kantxan. Hurrengo tantoa jokatzeko. Morga Etxebarria Baikoko atzelaria da gaur egun. Eta datorren astean Muruaren atzelaria Aspeko pilotari profesional bihurtuko da. Iaz txapela eraman zuten. Aurten ondo bideratuta daukate, baina bukatzea falta. Bukatzea falta. Azpitik ateratako sakea. Eraman Aldabek. Murua. Aldabe. Eskuza ezkerrez. Ondo. Jokera Muruarentzat, baita
Jokatu du luze, ez du De La Fuente ez ustean harrapatu. Engeru. Ezki jotako pilotaka da, Murua. Eskuza. Aldabe. De La Fuente gainean. Berriz ere lehengo tokira Muruak. 18garrena. Atzean Aldabe azalduko ote zen, azken esperantza hori izango zuen Aldabe, baina ondo mugitu du Muruak pelota. Lau tanto, bata bestearen atzetik orain Muruak eta Eskuzak bukatzetik, gero eta gertuago. Ja, oin ja, solo indize da. Muruaren sakea. Pasa. Beste aukera bat Ander Muruarentzat. Eraman ozta Aldabek. Txokoan moztutakoa Muruak. Eskuza. De La Fuente. Txost egin dio pilotak Eskuzari. 11 eta 18. Gerriteako apur bat De La Fuente lehenengoen gitxia sartzen ondala eta infreskua daula. Bestiek, Murua goño zerin, bestiek apur bat kantzaua ikusten dira, berau solte eta nervizio freskua zen. Lehengo boladaren antzekoa. Egiteko asmoarekin ekingo dio sakeari De La Fuentek. Lehen 6 tanto egin betituzte jarraian. Erantzun aparta ezkerrez. De La Fuenteren sakeari Eskuzak. Eskubiz orain. Erasoan hasteko modukoa zen, ez du gozatu. Aldabe. De La Fuente gantxo luzea. Barruan egingo du potea Muruarenak. Eskuza, aurren geldituko zaio Aingeruri, buruz gain pasa nahi, ezkerrez bolean, ekatuta dago Eskuza bera ere, Eskuza eta pelota ninja, Bestela atzera pautxo pare bat emango zituen orain. Beste pare bat hiru bat antu ingo lintu bat partidun zartuko lintzatik ez da. Eta 10 minutu oraintxe bete dira. Finala hasi denetik. Goibel, Joseba Aldabe. Finala oso zail daukatela ikusita. Intxaropenari eutsi nahiko diote oraindik, baina horretarako tanto asko egin beharko dituzte. De La Fuente. Eskuza. Botera De La Fuente. Moztutakoa. Arrapatu du. Iritsi da. Bigarren bote egin baino lehen. Aldabe. Muruak ikusi du. Lagundu beharra daukala atzelariari une honetan. De La Fuente, zirte dozarte egin aian, barruan, oso ona. Barruan bikua. Justo txapin barruan da bigarren boti jente hartu. Horixe espero zuten ikusleek
Partida pixka bat orekatzea. Eta Eskuzak denbora eskatu du. Bai, kantzatu ikusten. Bai. Eta horregatik lagundu nahi izan dio aurreko pilotakadan Muruak. Ikusten nahi izalako laguntza beharra zaukala atzelariak. Berdinketa bakarra izan dugu. Partida hasierakoa bana egin dute, geroztik Muruak eta Eskuzak hartu dute aurrea. Alde handiak izan dituzte. 10 tantokoak ere bai, 14 eta 4 aurreratu direnean. Gero Laura murriztu dute De La Fuentek eta Aldabek. Eta unenetan bostekoa da. Piztualdi bat izan du Angeruk, huts batzuk egin ditu, baina tanto batzuk ere bai. Eta haren itxaropeniz egongo da Joseba Aldabe. Aingeru De La Fuentek sakez tanto bat egin du orain arte. Muruak 2. Otearekin ez da sotxukun ibili, baina lortu du ondo ateratzea. Alduntzin. Eskuinka da ona hau, baztertutakoa Eskuzak atzetik ezin kendu, De La Fuenteren aukera. Muruak aurrean utzi dio Engeruri eta gero zer egin du. Aizteite Muruak ondo azartu dut apurrat efetuaz estan jun, eta txostean eskar gormi eta behi joa nien efetuaz gauzak raru egin. Nik dut eskutik jundala efetu raru hartut eta haitik inagala tantu, suertez. Eta 13. Ere partida lehen bukatzen saiatuko dira Murua eta Eskuza. Luzatzen baldin bada, Euskalo zer gerta liteke benetan. Arrasateko aurrelariaren sake luzea. Eraman Aldabek. Murua, De La Fuente. Gora. Ez, laru, sartu da. Aldabe. Jokoan utzitakoak ezkerpareta hartu dio, baina ze huts egin duen De La Fuentek. Huts asko egiten ari. Bai. Arrizke egiten dau, berak oituri duko minio gaur gehi arrizketan da bil. Ez da De La Fuente ez da horan asko arrizketan da bena, beti tanto seguru ara jotan da bena. Gaur ikusi jendau soz arreinin bida hola eta egiten azten da, ez dut zondur. Asmoa ona zen Muruarena, baina ezker horma ikututa aukerakoa gelditu zaio aurkariari. Adarkordea. Aukera ona alferri galdu du. De La Fuenteren erantzuna Sotamanoz. Eskuza. Ondo, ezkerraz, ondo libreu. Aldabe. Igantzikoak txapa gainera pilota bideratu, ondo Murua baztertuz. Eskuza. Ondo. Laudiokoa. Erortzen ari zela saiatu da gantxo ateratzen, bolea Eskuzak. Aldabe. Berriz ere boleaz. Ez dago ebiltzeko gondik Eskuzak. Ez. Atzeratu Aldabek. Eskuza. Urtinak agintzen tanto honetan. Murua.
Aldabe. Iritsiko alda, bai. De la Fuente, laugarren kuadrora aterata. Eskuza. Gainera torre zaio pilota, Bila Ingeru. Oraingoa harrapatu du. Azka jokaldi egin nahi izan duen Muruak. Atzera Eskuzak. Nekatuta. Laurak ere. Muruaren gantxoa engainatu egin du. Azken momentu arte itxaroten gelditu da txokoan. Nola gurutzatu dion gero. Bai, disfrutu gara, Eitu gentie bezala nerantzutotzen ganera. Azken unera arte txekien De La Fuente txokoan goxo utziko zuen edo Zabalera eramango zuen pilota. Gurutzatzea erabaki du, Dotore gainera 21 eta 13 bakarra falta zaie. Zaldibarko txapelketa irabazteko. Azken tantoaren bila abiatuko da Ander Murua. Beteta Olazar pilotarekoa 2022ko finalak ikusteko. Zake luzea atera du. Eskuzari utzi Muruak. Pelota gala bikaina. Bai. Aurrean geldituko zaie Gorriei. Beste bat Eskuzak. Aldabe. Hirugarrena jarraian. Claudiokoak. Hiru pilota kada jo dituen. Eraman. Murua. Bien tartera jetxi. De La Fuente eraman. Eskuza. Hore ondo bideratutako pilota kada atze aldera. Gantxoa Muruak. De La Fuente. Barruan da. Eta orain urdinen txanda izan liteke. Eskuza. Murua. Hortxe du Anderrek. Erdian gelditu zaio gantxoa. Eskuza, bera bukatuko aldu. Ez, labur gelditu zaio. Goiti bera ari dira. Agintzen tanto honetan, hau gaiztoa da, Aldaberentzat, eraman, defensa lan handia egiten ari da. Muruaren pelota, eraman De La Fuentek, berriz ere lehengo tokira, bukatu da. Bigarren aldiz jarraian Ander Muruak irabazi du Zaldibarko torneoa. Iaz Morga Etxebarriarekin, aurten debuta egingo duen beste atzelari batekin, Arkaitz Eskuzarekin. Oso lan onain, eta berabe posik, gaur lehenengo txapelketi Zaldibarko alkarraz jokatzen da, eta ondo posik aguntu da. Zer dinu neurek. Bere ala hitz egingo dugu, Arkaitz Eskuza azken partidua gaurkoa, afizionatuetan eta profesionaletan datorren ostiralean zer egingo ote duen ikusiko dugu. Partida hautsita zegoela ematen zuen, 14. tantoan 10. zuloa zabaldu dutenean Gorriek, baina gero pixka bat etorri egin dira, eta itxaron egin behar izan dugu bigarren zatia ikusi arte. Bueno, Ander, zorionak. Bai, zure asko. Bigarren urtez jarraian. Bai, jode. Ez nago nuzte, baina oso pozik txapelketa garrantzitsuenetakoa da, garrantzitsuenaz bada aficionatuetan eta oso pozik. Iaz Morga Etxebarriarekin eta orain debuta egingo duen beste batekin. Bai, egia zen suerte eduki dut hor, ez? Atzelariekin, Arkaitzekin Leoko aldea jokatzen hona eta oso gustora eta horreko urtean Morrakin bai eta pozik. Ze ikusten diozu Arkaitzi? Profesionaletan zerbait egiteko aukerarik bai ikusten diozu Arkaitzi? Arkaitzi, ba. Oso beso bizikoa da, ez? Hankak galian asko jotzotza eta pare bat pauso aurrera egin da jotzen bagotza oso urrutera galtzen da. Bueno, nola ospatu dituzun tantoak, Bai, bueno, gogo asko naukan, ez? Gaina lagunak etorrita eta urtago ondo bukatzeko gogoa naukan, eta oso pozik. Eta 2023 hori, zer eskatuko diozu? Bueno, berdin jarraitzea, ez? Disfrutatzen pelota eta gehien gustatzen dakuna. Lesioak eta respetatzen duzkoen, eta alik eta partido gehien jokau eta disfrutau gehien. Zorionak, suerte. Zerre asko. Arkaitz Eskuzarekin ere, hitz egin nahi genuke.
sari baneketari, ekin aurretik. Ea keinu bat egin eta ikusteko moduan den. Humberto. Bitz, kenduko dizkiogu, Laudiokoari. Hemen dagoen burrundak elkarrizketa egiten uzten baldin badigu. Bueno, Arkai zorionak. Eskerrik asko, bai. Bueno, alaxe bukatu nahi zenuen, afizionatutan azken txapelketa irabazita. Bai, egia esan da, ikaragarri pozik, ze azkenengo partidua hemen eta finala eta guztua eta irabezi, eta oso gustura da Ander Muruarekin bikote bikaina egin dugu. Bueno, eta ostiralean debuta. Bai, gogo askorekin bai banago. Gaur nukan hori bildurra igual eskuak edo zerbait txarto egoteko, baina, bueno, ondo amaitu dut, así que gogo askorekin urrengo ostiralerako. Suerte, Bai, eskerrik asko, zorionak. Bildur hori bazuen, baina ondo bukatu du, eta datorren ostiralean Enrique profesionalekin batera ikusiko dugu, ez diote partida erreza jarri, baina animoso joango da. Zer partidu ipinitza? Elezkanorekin, Dario eta Bikuñaren kontra. Bueno, nik uste dut hori partidu ondo biliko dela. Lehen da biziko finala irabazi duen neska hortxe duzue, Olatz Arrizabalaga berak aitortu digu, Arantza barruan zeukala. Amaia Aldairen kontra Lauterdiko final nagusia galdu ondoren bazuela ateratzeko gogoa, eta datorren urtean saiatuko dela Lauterdiko txapelketa ofizialean irabazten. Oso potzik etxeratuko da gaur hemen bere entrenamentu kidea eta adiskidea garaituta. Bigarren finala, nire ustez finalik onena bigarrena, Enrique. Bai, bigarren finala oso ona izan da. Lehenengo, bueno, entretenidu izan da, da hirugarrena bai, ze ikusi zegoen da, eskuzaz da, jentiek ikustu gogun dituzki dut, ikusi hau, nik egiz esateko gaur bino egun bizi zeuek ikusitzaz, pelotik gehiago joten da, igul gaur espadatrapu getxua zero jogatuko ban berape bat espada, nik gaur ondo jogatu du, gaur bino bizizia jogatu da, pelotik bizizia ibili da egunek ikusitzaz. Baina Zubizarretak berriz, sekulako erakustaldia eman du, bigarren zatian batipat, eta pelotan jokatuko duela erakutsi du 17 urteko gazte honek. Bai, hor txapela eta trofeo hartzen. Horri bestotzu lan erreza ipiniko. Datorren urtien binakaku dene finalea altzen dan. Zer, binakaku finalea txapeldun urtez, gero, profesional eta juteko pasu eurrenuk egiten da. Hirugarren finala, oraintxe amaitu berria da, lehen da bizi, azpi txapeldunei egingo diete dei, Aingiru de la Fuente eta Joseba Aldaberi. Oso orekatu izan da neurketa hasiera, baina gero aitaren batean tarte handia zabaldu dute garaileek, eta ezinean ibili dira gero tartea ateko arazoekin Aingeru eta Joseba. Bai, aleginen etorri guritzen dabe demonstrati, bai, ezinek Joseba ikusten da triste. Baita Aingeru ere. Azken unera arte, saiatu da ritmo aldatu eta arriskatuta aurkariak urduri jartzen, baina urruti xamarri ibili dira beti eta inoiz ez dituzte larregik eskatu. Txapelduna, Ander Murua eta Morga Etxebarria. Beso biziko mutila dela, esan digu Arrasatekoak gaur bere atzelari izan dena, eta pelotaren bila atzetik aurrera joaten ikasten duenean, oraindik ere gehiago aprobetxatuko dituela bere doaiak, hori da, Jokin Etxanizek esaten diona, eta ondo bidean ikasiko duena. Onio ikesteko gazti eta onio ikesileko. Horren edadin lehena profesionalak onak hasi, zepea eta antxon maiz, ezatute bez honek aldin utza asko itean. Hori denporia zetorten da. Da nahi ez, beste asko dugu. Hortxe dituzue, 2022ko Olazar txapelketako irabazleak eta azpi txapeldunak. Amaitu da irailaren amaiera aldera
hasitako txapelketa Enrique, eta ondo bidean, ja kontuak ateratzen ari zara, honek bikoteka jokatuko duela datorren urtean, horrek esan nahi du ja urrengo urtekoan pentsatzen ari zatetela. Bueno, oinoko izteko esperantzek izteu pentsauten, datorren urteko bent eta eingel honen. Eskerrik asko, Enrique, eta datorren urte arte, zorionak, aurten ere beti bezain ondo, txapelketa antolatu izanagatik. Eskerrik asko, zoi eta beste bat arte. Urte berri on zuei, ikusle, badakizuek gaur, Eibarko astelena pilotalekuan urte berriko profesionalen mailako txapelketako bi partea ikusteko aukera izango duzela arratsaldeko 5:00 aurrera. Besterik ez, ondo izan, agur!